Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Gaurko kafea eramateko. Jantzi Zapatak izan ere, paseatzearen, promenatzearen munduko eguna da. Goazen, hipi-txapa. Antza denez, 1979an sortu zuten egun hau, kanpoan ibiltzearen eta jarduera fisiko egitearen garrantzia sustatzeko. Ospakizun honek bizimodu osasungarria sustatu nahi du eta paseatzen lortzen diren onura fisiko eta mentalen ingurian kontzientziatu. Aizu, has gaitezen ibilian. Nola joango gara? Aste honetan, Goierriko mendizale veteranoak izan ditugu gonbidatu gisa, eta beraiek Euskal Herrirako 76 etapa proposatu zizkiguten. Agian, bat aukeratu beharko dugu. Baina olaiak dioen moduan, eguraldi honekin ibilia diargi. 76 etapa horiek aipatu dituzu Oiana, eta ez dut uste liburuan agertuko denik, baina gaur euskaldun askok eta askok erromesaldia egingo dute, nora eta San Mamesera. Laborategitik urruti xamar dago, baina arrazoi duzue, gaur egingo du Peio Erreparazek zetak proiektuko 3. mitoaroa. Tira, mitoararen bertsio honen lehenengo emanaldia, bihar ere arituko baitira. Guztira, 80.000 ikusentzule baino gehiago bilduko dituzte bi egunetan. 10:30 hasiko da gaurko saioa eta 10:00 berriz biharkoa. Ez dakigu zer erakutsiko digun, baina aurreratu du etorkizun distopiko batean kokatuko gaituela. Jantzi zara nire bihotza, eguzki loreak zuri begira dira. Eta ekitaldi erraldoia izango dela kontuan hartuta, hainbat zerbitzu eskainiko ditu antolakuntzak. Batetik, zein hizkuntzako interpretazio zerbitzua egongo da, Euskal Gorrak erakundearekin elkarlanean. Honetarako, holtzaren behaldean espazio berezi bat gehituko da erabiltzaientzat eta zein hizkuntzaren interpretea ondo ikusi ahal izateko. Ideia oso ona. Eta puntu morea ere izango da. Ekitaldi osoan zehar, puntu morea zerbitzua eskuragarri izango dela esan du antolakuntzak. Txaleko morea daramaten langileek, arreta eta laguntza eskainiko dute indarkeria edo eraso sexistaren bat gertatuz gero. Tristia da, gero pentsatzea festarako eta musikaz gozatzeko emanaldi bat izango dena norbaitek erasorako erabiliko duela, baina gertatzen da. Eta tamalez, beharrezkoak dira oraindik horrelako puntu moreak. Intzak bustidu basoa, etxe jaunak iesi argitan, adarraren deia talamian kantuak debekatuta Nafarroan. Ziur, astelenean, mitoaroari buruzko iritzi asko izango ditugula, eta nola ez, zuekin elkarmanatuko ditugu. Ni, bihar joango naiz kontzertura kontatuko dizuet. Bitartean, zer jarraituko dugu paseatzen? Pertsona askok musika behar dute paseatzeko. Entzungailua jarri belarrietan eta kilometroak egiteko gai dira.
Beraz jarrai dezagun musikarekin, gaurko egunez jaio zen Mario Duplantier lapurtar musikaria, Gojira death metal taldekoa. Taldea 1986an sortu zuten Baionan eta inguruko herri batzuetako kideek osatzen dute. Gojira 4 aldiz egonda Grammy sarietarako izendatuta, eta pasaden urtean saria jaso zuten, metal emankizun onenaren saria hain zuzen ere. Izan ere, Baionako taldeak zeresana eman zuen Parisko Olinpiar Joketako hasiera ekitaldian. Tira, eta ez da batere Gojiraren estilokoa, baina hementxe agertu zaigu efemerideetan. Gaurko egun ez hiltzen Jose Luis Cantero, ezagunagoa El Fari ez izenez, aktore eta abeslari espainiarra izan zen. Fari? Tira, hoi izango dugu beste musikari batzuk aipatzea. Grammy sariak aipatu dituzu lehen, eta sarietarako izendapen asko lortu dituen beste abeslari bat aipatu behar dugu. Gaurko egunez jaio zelako Macklemore, estatu batuar rap abeslaria. 2014an rap album onenaren Grammy saria lortu zuen, eta hobete hortz geratu zen artista bera ere. Mundu guztiak uste baitzuen, Kendrick Lamarrek irabaziko zuela. Gerora Macklemore berak onartu zuen bazekiela bere azalaren koloreagatik izan zela bera zuria delako eta Lamar beltza. Told me, babe, someday these will be the good old days. All the love you forget, and all these reckless nights you regret. Entzuleok, goiuri triste dago ez dudalako El Fari imitatu. Pentsatzen nuen El Fari imitatuko zen noela. La mujer española detesta al hombre blandengue. El hombre blandengue. Los chavales vinieron y dijeron, Fari, aplástate ahí. Nola? Aplástate ahí. Aplástate? Bai. Eta ze salido horrek. Exterior. Ah. Harry Macklemore. Fari, esto va a ser un melocotonazo. Y yo empecé ahí, tiki, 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 ta. Barka diezagutela bidasoaren bestalean entzuten gaituztenek, ez duzu jakingo El Fari norden eta ez duzu ezer galtzen, lasai. Espainiar folkloreak eta kulturak nahi baduzue, eman duen pertsonaia xelebre xamar bat. Eta maskulinitate toksikoetan gorazarre egiten duen horietako. Baina egun Macklemoren giroan ari ginen, Kendrick Lamarren giroan, eta hemen zurien eta beltzen arteko gatazkaz asko daki gaurko egunez jaiotako Joshua Nkomok, Zimbabweko politikaria izandakoak 45-etik 50 burdin bideetako langileen sindikatuko idazkari nagusi izan zen, eta 1957an Afrikako Kongresu Nazionaleko lehendakari izendatu zuten. Berak egindako lana oso garrantzitsua izan zen Rodesiako zurien menpekotasuna deiturikoa gainditzeko. Tira, beste ekintzaile bat aipatuko dizuetnik. Aung San Suu Kyi Birmaniako politikaria gaurko egunez jaioa 1945an. Myanmarko demokraziaren aldeko Liga Nazionaleko burua izan zen, eta mundu osoan erresistentzia zibil baketsuaren simbolo bilakatu zen. Besteak beste, bakearen Nobel saria irabazi zuen Myanmarko diktadura militarraren kontra egindako borroka baketsuagatik. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my hour of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be. Let it be. Whisper words of wisdom, let it be. Urtera joan gara gure ibilaldian, ezta? Agian Euskal Herria itzultzeko ordua iritsi zaigu, zeirutzen bai? Bai. Urepelera agian? Izan Epa. ere, Fernando Aire Txart, Urepelen jaio zen 1920ko ekainaren 19.
Izatez hartzaina zen bera, baina bertsolari moduan egintzen ezaguna Euskal Herrian barrena. Gazte-gaztetatik interesatu zitzaion bertsolaritza eta kantuak ikasteko zuen erraztasunari eta azkar improvisatzeko bizkortasunari esker arrakasta lortu zuen bertsolaritzan. Bere garaiko bertso lehiaketa gehienetan parte hartu zuen eta 1946tik 60 sari asko irabazi zituen Hego Euskal Herriko lehiaketetan. Bertsolaritza liriko eta poetikoa, seriotasuna eta malenkonia ordezkatu izan zituen anitzetan. Bizitza, familia, baserria, fedea eta natura izan zituen bertsoetako gai besteak beste. Salvadorren omenez, Xabier Letek Salvadorren eriotzean kanta ospetsua argitaratu zuen 1978an, Lore bat, zauri bat izeneko diskoan. Adiskide bat bazen, orotan bihotz bera. Horrela bai, hau izan daiteke irratsaio bat hasteko modurik onena. Ostirala da gainera, parrandaren aurreko orduak, bai, nahi dugun bezalaxe gaude. Garazi Navas etorriko zaigu gaur kafe utxiko tartera. Akordeoilari, musikari eta sortzaile bizkaitarra topera dabil baina, egingo du tartea gurera hurbiltzeko. Lehen aldiz berriro sekzioaren atal berri bat eskiniko dizuegu. Tanik agenda ere prestatu du motza, baina prestatu dut. Kontutan izan behar da San Juana, Gerriko Festa, Gauzokoak, Ja, gauza asko. Leku askotan parranta, bai. Eta Euskaltzaindiak onartu dituen hitz berri buruz ere ariko gara. Entzuleok, ekainak 19 ditu gaur eta ostirala da, astea bere irentsi dugu. Irentzen ari gara, ongitorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok, Oiana Maritorena genbe egunon. Egunon. Eta zuekin Xabi Arrieta González egunon. Egunon bai. Gaur Woli izan liteke, baina ez da Woli da, Noa Gaztaina Goiarbide egunon. Egunon. Goiuri ez izarandi altzaburua. Egunon. Guletz. Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1209 garrena du. Goizak 10 eta 18 minutu ekainak 19 eta gu hemen mailean 5 urrengo 2 orduetan zuekin bat. Egiteko asmotan ongitorri guztioi bigarren kafean zarete bai, naiz irratian. Bakarrik gauzak nola aldatzen diren segundu bakar batean norabidea bakarra bada erabakia ala aitzakia inertziak aldarama. Inoiz gertatu ez balitz bezala Natali bueltan da musikari dagokionetan bueltan da, fisikoki ere, atzerrian denbora bat igaro duelako, baina disko berriare badator kantu aurrerapen bat eta Pablo Zurutuza Mugango abeslari eta etxontako lagunarekin batera osatu dutena kantu ederra, Inoiz gertatu ez balitz bezala. Arriba tachata,
Gure txatean hemen txegunon, ze soineko polita oiana dantzarako. Bai, baina jarri mauka ondo, Horla, bai, horrela, beste gauza bada. Konturatu bez. Ja, claro. Nire maite duta da, asteburun Z-Top, gaur segurako festak txupinazoa, segura irratian botako dute. Bihar kuadrien eguna Tolosan larumat gauean zetak ikusi telebistaz, eta iganden fresko, eta San Mames ondoren zer. Ba, ez dakit, orduan telebistan ikusiko duzu edo San Mamesen, Gorka? Ez, telebistan esan du ikusiko duela. Berak esatzen makrokontzertuetara joatea... Zaila gustatzen. Egunon gaztiak, indioke erremendik, egunon, dantza 88 Noa kamiseta hori ze guai, Noa Wally Free. Noa Wally Free. Non dago Wally? Bai, esan dut. Lehen? Bai. Zentea du. Non zinean, Goiuri. Wally Free da... Goiuri, itoko naiz. Ni itoko tazu? Ni Josu. Xabi, bihar kontu zarrapatzen bazaitut. Ui, Zene dio hori? Gorka Santestebanek, harrapatzen bazaitut. Jota bertan hilko zaitut. Bueno, listo, entzuleok, serio jarriko gara. Jar gaitezkeen serioen jarriko gara. Serio ez da. Ez hori da, ez gara. Moduan. Hori da. Ba, oiana maritorena egen be? Hasiko naiz. Balduzu maite dute prest. Bai, maite dut simple bat. Atzo ibilgailuaren azterketa teknikoa egitera joan nintzen, Urnietara. Nire uran igogailu lortu izut, ibilgailuaren azterketa teknikoa, eta egia da ez, itzordua hartu arren beti zai egon behar dela, baina ez maite duta da. Ze oso mutilatxeina tokatu zitzaidan, zerbitzuan euskalduna, gainera, ni oso urduri jartzen naiz, ez dakit zergatik, eta bota nion konparaketa bat urduritasunaren inguan esan ziala. Bueno, esan nion, guardia zibila gelditzen hauenean bezain urduri jartzen naiz. Baiz, ez dakit azelera gaiua ezakiz eta esan zian, oiek ez dizute euskera 5 eta esanun begira. Ez diago bezain jatorrak izango, ez? Guardia zibil batek bat egon zela. Egongo da bat igual, Ez, baten batez, bat egon zen. Ez? Bai, egon zen Guardia zibil bat euskeraz bazekiena eta ETB-en entrevista batzuk eta mantzituena. Ez dut ezagutzen historia hau. Bai, igual beste garai batekoa da. Bueno, eta ziginen pixka bat euskararen inguruan, beraiek danak euskalduna dira eta hori eskertzen da Urnietan, ez? Gero aipatu zean beraien hartan danek ez dutela euskaraz egiten, baina berak baietz, eta bera Donostiarra zen gainera, eta gustora pasan una azterketa oso jatorra izan zen, eta gaina gero bukaeran esan zia, baina gustu ematen du, hola zure alaitasunakin eta postasun horrekin, ez? Norbaiti azterketa egiteak, eta ordun maite dut olako jendea tokatzen zaizunean atxeina gustora egiten duzuna naizta urduri egon zen. Esaten dut azeleradorea eta maten diot frenoari ez dutelako entzun zesan didan. Ez? Jartzen naiz, ez dakize argiritan, ama, urduri jartzen naiz, bai? Zetontakeria den, eta urtero hortxe, baino urtero berdin. Existitzen da zerbitzua norbaitek pasatzeko, ziur baietz. Bai. Izena du zuraita jubilatuta dago eta denbora libre asko dauka. Ez, aina esan nahi dut, enpresaren bat, zerbitzu gisa, aizu, agian ona liteke. Existituko da ziur, norbaiti bururatuko zitzen, baina hainbeste jende urduri jartzen balin bada, jendeak agian gustora patuko luke. Zerbitzua. Merkea balin bada, bordaintzen dizkizut xox batzuk eta joan zaitez zu autoaren teknikoa. Ez ofizialki badagon, baina ez ofizialki hori egiten dizuen jendea bai. Ez ofizialki. Zuk segura egin duzu? Nik aita daukat jubilatuta, sasoiean eta gogoarekin. Bai. Eta izu ze pozak hartzen ditu. Aurrengoan berari deituko diot. Nire eraman dezan. Ez ziozu bi aldiz esan. Baietz esango dizu. Bai, nik baditut lagun batzuk ordizian badago norbait hori egiten duena. Baino, kobratzen dizu, extra bat, zerbitzuagatik. Eta... Baina uste dut ez dela tailer ofizial bat, alegia dela. Bai, norbait. Gizabanako bat, ezagunen artean, hori egiten duena. Begira. Eta xox batzuk ateratzen dituena, eta ez dena bat elorduri jartzen. Ze gainera kotxeak pasako ez balin badu ere bezeroaren arazoa da. Bai, hori bai. Dena berari. Xabi Arrieta, zina zure maite duta. Gaurkoan maite dut ez badukat. Ze atzo joan ginen. Saia amaitu ondoren kroketa jatera, eta antxe desagertu zen gure goiure gaixoa. Bilera eta bilera, arazo eta arazo, Euskari plazaren bazkaria egingo antokian antolakuntza, eta pena asko mazio. Bere kroketa hor gelditu zen. Nor jantzuen azkenean? Noak? Ez, nik ez. Zer jamazun ba? Imanolek esan zuen beak erdia eta beste norbaiteko ez erdia jantzuela. Imanolek lehenengo erdia, lotxaman zion osoa jatea. Eta gero bigarren erdia?
eta bigarren erdia zakit. Enekok, nik ez duen. Jo, Xabi, ze polita pia bat eskertzen dizut, kroketa gabe geratu nintzen. Kroketa jango dugu, eta Goiurien erreakzioa izan zen. Vamos. Postu zen, eta izan zen bakarra ez una jan. Egia da, niri kroketak izugarri gustatzen zaizkit, kroketa da munduan gehien gustatzen zaidan elikagaia. Eta atzo kroketa jatera jo ginen, eseri ginen, kroketak maira iritsi zirenean, orduan altxa egin behar izan nuen, arazoak. Julenek dio, ez patzeagatik martxa, beste behin. Ez. Bueno, ez patu zituen kroketak. Enekok. Eta gaur ez da torri. Geratu da autobuserako diru gabe. Kroketa guztiak patzeagatik. Jo, bat ze pena. Bai, egia da. Xabi eskartzen dizut, hau gogoratzea. Bai, ze tristenago, nik kroketa gabe geratu nintzelako, bai. Gaur bigarren saiak ere egin dezakegu. Bai. Gu gustora aski, Eske kontua da... Beste arazo daukazula. Kontua da arazo asko. Entzule batzuk badakite, irratsaioetan lan egitaz gain zinegotzia ere banaizela, eta kulturako zinegotzia, eta horren festak datoz, eta, ja, hasi dira, eta horrek zen nahi du, lan asko, estres asko, azken orduko aldaketak, temperatura, segun luke muturreko temperaturak dauzkagula, edo aurre ikusten dira aurrengo egunetarako, eta horrek ere egiten du, aurre ikusita zeuden gauzak aldatu egin behar direla, ze ez dakit adibidez, ume gaixoak ez dituzu jarriko antzerki bat ikusten eguerdiko ordu bitan eguzkipean, hile egingo zaizkigu. Eta orduan, aldaketa pila bat egin behar dira, eta nabil estresatuta, eta ia da jendeak esaten du, osasun mentala galtzen ari naiz lan honengatik, nik kroketa galtzen ditut. Osasun mentala galduta zenun eta hor zabiltza. Ondo. Baina, osasun mental gabe eta kroketa gabe ezin da. Osasun mental ez. Eta kroketak bai, bizi dabuteko moduana da. Ni galdera bat. Bai. Euskari plazan jartzean dutxa berriro jarrikoa. Jarrita dago. Nahi dazu, oraintxe bertan dutxatu zaitezke kalean. Bihar ni uste dut, pare bat buelta emango ditutela dutxa hortan. Ez dago gaizki, hortarago dago. Aprobetxatuko ez, nola, adibidez gorkak ere esan du ez, gaur seguran txupinazoa eta horrelakoak, eta badakite Euskal Herrian leku askotan festak datozela astegun honetan, mesedez hidratatu zaitezte. Ura edan. Gero festan sartzen zara, eta azten zara marianitoak eta kalimotxoa eta garagardoa edaten, eta aztu egiten zaigu, ura deituriko zerbait existitzen dela, eta ura edan egin behar dela. Nahi baduzu garagardoa, edan noski nik ez dizuet esango hori debekatzen dudanik, baina ura edan, ze beroa, temperatura oso altuak datoz, ikeri barruzak ere esan digu, eta ura beharrezkoa izaten da. Noa Gaztañaga, zein da zure maite duta? Barkatu grazia indit. Nire maitu duta... Batean, pentsatu eta, igual kontatu dut, nina izentera Ez, egin dezu pixka bat, ixilo goire, bai. Ixo goire. Bueno, pixkat. Eskerrik asko goiuri, zure aholkoan gatik. Baina pixkat aurrera, informazio eman da, informazio praktikoa. Ikeri Barluzean muruak euraldia, Jaurlaritzaren webuneak informazio eman digu errepiden egorari buruz, eta goiurik Tolosako San Juanetarako... Ez, Tolosako ez, nik esatet, herri askotako ez. Txupinazoa seguran gaur eta horrelakoak. Bai, garrantzitsua. Eskerrik asko goiuri. Nire maite duta da, talde lanak. Adibidez, atzo, akustikoa grabatu genuen eta hemen utzi genituen gauzak jasotzeko. Eta gaur goizen batu naiz, torrenez, pentsatzen gaur jaso emar deu. Eta aberitu gehiago iruen arten jasotzen musika kinta hola. Eta esan, nahiko erresa itzait, hauek behekin jasotzea. Eta guztua mateula ez, gauzak lagunekin dituzunen, o lankidekin dituzunen, eta gaina giro honen. Eta hoi, maitu dut egia esan, enpresa honetan dagoen giroa. Epa. Bai. Esan barra hori zain guan, emozionatzen nahi naiz. No flipeiz. Hoi bakarrik zan, jazta. Ez jarraituko. Nik labankadako hizkuntzaren zera bat esaldiat ekarriko dut, goiuri. Bueno, no flipar, no flipar. Ez, oso polita da, bai. Ni unkitzen nahi naiz, lehenengo Xabik pentsatu duela ni triste negoela kroketaren gatik, eta bainoak esaten duela, enpresa honetako giroa gustatzen zaiola. Zer gauzak, Bai, unkituten nago, benetan. Bueno. Zoitu, Esaten dute hemen txatean, eske bigarren kafea enpresa hona da. Bueno. Ja.
duda egitea. Familiatxo bat, oso polita. Mini familia. Gaur elkarrenatuko dugu gure Piragua espedizioko rila. Eta nik gai hauek atera nahi nuen. Ze Piragua planeko, bueno, azteko, Oianaren azken orduko 13-14. Etzan joan Oiana? Zenekin nintzela joan? Etzen jena farira joan? Azkenean ez? Ez zukan baimenik. Ez neukan baimenik. Gezurra borobila. Bazegoela. Bai. Zure aurrean esan zuen eneukala baimenik. Eta Oianak berak ulertu zuen broma zela. Bai. Osea, Esan eskerrik zuen asko Oiana, ostiralez. eskerrik asko Oiana. Ez biara zoniten. Goiurik egin zuen azan beste plan bat egin, eta gero aitzaki bezala erabili. Ez, badakizu ez, gero esan izan. Ezin zenuen. Ezin nuen, eta gero gainera, gero konturatu nintzen, ezin nuela Nola joango zinen. Gainera praktikoki, pentsatu bai. ezin nuela, ze berez nahi alkortak afaltzera jomartzen du, baina hasieratik joan zen. Ibilgailua zenuen. Nik ez gidatzen. Naiz eta... Hasi behar dugu Goiuri pixka bat gidatzen. Pertsona jubilatu bat horrelakoetarako ere behar du Goiurik, eraman zaitzan olako lekutara. Nik hemen baina aipatu nuen, Zerbitzu bat. diru asko edukiko banu, diruduna banintz, Txoferra edukiko zalantzari gabe txoferra edukiko nukela. Eta horrela ez duzibil, adibidez, bihar, banoa Bilbora, San Mamesera zetaken kontzertura. Eta dauden ere lagun guztiak eskatuta aparkatzeko zer egingo dugun, hau eta beste, eta ez dakiz zer, ni begira, Donostira joango naiz, gero Donostian autobus hartuko dut, eta horrela, txoferrarekin? Eta aratzori, ez existitzen, aratzori. Oina, ari dira, herri txikietara ibilgailu autogestionatuak, autogestionatuak sonatzen du pixkate beste zerbaitera, autogestio ekonomiko edo, ez, bere kabuz autonomoak izango zen hitza, ez, bere kabuz gidatzen duten horietakoak, herri txikien arteko konexioiek bideratzeko eta errazteko, eta nahiko aurreratuta doaz probak, eta nik uste dute gertatu egingo dela. Ni ez dakit fiatuko nintzen, Bueno. Este kontu bada, Goiurik nahiago duen fiatu hortaz edo bere buruaz. Hori da, eta zuek... Barkatu, ni fio naiz oso zutaz, eta... Ero, kitu egiko, ne? Fiatuko nintzen, Eta, barkatu, eta gidatu... Gehien gidatu duzun... Ez dakit pertsona zeinarekin gehien gidatu duzun, ez dakit esaldi oso nola egituratu. Goiurik gehien gidatu den pertsona, zure autoeskolako irakasle eta gero... Koldo, muixo bat emendik. Behin karnetaterata, Goiurik gehiago gidatu duen nirekin, beste inorrekin baino. Bai? Ez, are gehiago esan baizut. Bakarrik nirekin. Soilik gidatu dut Inigorekin. Bai, egitan. Bai, azterketa egunetik, soilik gidatu dut Inigorekin. Baina zenbatetan. Ni berdin hau, Eta zenbagarren aldi. Entzuleak uler dezan, gero, asten garen hemengu ikamikaka eta bata besteari hemen erdi gorrotoka eta, gorroto pixka bat, baina modi asko ere, denetati daukagu, bai. Balantzaban behau. Gurea da balantza bat oso dantzaria. Egon daitekela goran, beran, bim, bam, bum, bam, bam, bim, bam. Zaunka batzuk, gero esarka da pare bat, ole biltzen gara. Oso ondo. Goiuri, zuzenbarren aldiratea zenun ba, kotxeko gerreta. Teorikoa lehenengoan, eta praktikoa hirugarrengoan. Bueno, ez da gaizki. Zagoen gaizki. Eta ondo gidatzen du. Baina gauza ez dala zenbat. Ohitura eta konfiantza. Zuk ere esan duzu egora berean zaudela? Bai, antzeko goran. Zai gustatzen. Uste, bi aldi, ziru, ateran unean, eta jazta. Ta behartu da, Bai. Hori egia da, gero eta gutxiago hartu. Hori egia da. Begira, gaur bertan atera du, ez egitete zeinek egin duen ikerketa, baina gero eta emakume gidari gehiago dagola, Hego Euskal Herrian, gizonena alako bi baino gehiago azida kopuru azken hamarkadan. Hemen ere, genero arrakala argia zela, eta etxe askotan, edo familia askotan ez, senarrak gidatu, eta emazteak umea zaindu, edo dena delakoa. Eta aldatzen ari da, pila bat, igo eginda, gida baimen atera duten emakumeen kopuru, gaur bertan atera irakurri ditute datu hauek, eta aizu, ni poste naiz, eta egia da nik gida baimena eduki badudala, baina ez dudala gidatzen, eta bai, hasi behar dudala, ze, egia esan, pena ematen dit batzuetan, ondo moldatzen naiz garraio publikoan, oso ondo moldatzen naiz, eta hori ere esan behar dugu, ez dut hemen egin nahi aldarrikapen bat kotxearena. Ze, uste dut, batzuetan gehiegi erabiltzen dela kotxea, eta herri askotan kotxe gehiegi daudela. Aurrekoan irakurri dituen baita hemen gure herriko datuak, eta biztanle kopurua eta kotxe kopuru alderatzen dituzu, eta izugarria da, zenbat kotxe dauden, ez? Eta orduan, aprobetxatu nahi dut, garraio publikoaren aldeko aldarria egiteko, baina egia da askotan pena ematen didala, egian garraio publikoz erraz iristeko ez dauden planak interesatzen zaizkidala, eta ezin dudala, joan ez? Egian ez dakit ostiral gau batean, Orexako ostatuan antolatzen dituzten, ostiral kulturalak.
garraio publiko ziristeko pixka bat larri, eta orduan bai, faltan botatzen du da, batzutan gaitasuna, bilatzeko gaitasuna. Gure Piragoa planetik nik esan nahi dut, MVP Noa izan zela nire ustez. Bai, ikusi nun Noa potentzial ikaragarriarekin. Bai, enbardu beste planen bat, eta bai. Eskerrik asko. Bai, MVP. Nik esan nun, itxasoakin zer ikusi daukaten kirol guztik. Ondo ematzen zizkizula. Ez, ondo ez. Igeria, surfa, ondo ez, baina asko disfrutatzen ditut egia esan. Asko disfrutatzen, ondoi, bueno. Ederki bili ginen, bai. Ea, ril hori zei, uste, Imanol ekatzo prestatu zuela, baina ez dugula ikusi. No, hain ikusiko deu. Prest dago. Prest dago, ez da? Ederra da, txukun dago. Lehenengo ama segundak ikusi dut. Hau dago. Askoz gehiago durango, ez? Ez, baina, bueno, 25, ez, bai, ril edo estoritxo bada, bai, gozatxo bat. Nahiko lan nuenik entzuleok, bigarren kafearen familia handi hau bizirik mantentzen, grabatzen ibiltzeko, pixkate bilatu izazkidan lanak. Juri, zena zure maite duta? Bueno, nire maite duta da tontakeri bat, baina ez dut zuekin elkarbanatu eta gozat esan baizuet oso azalekoa da, baina bizitza aldatu dit oberako. Kontua da, YouTube plataformak, bideoen plataforma honek, lehen zu mugikorrean bideo bat ikusten ari bazina, ezin zenuen bideoa horrela agian txikian eduki eta bitartean WhatsAppeatu edo zagit ondo ulertzen zaidat esaten dudana. Bideo ikusten ari bideo ikusten ari bazina, egon bartzen nuen, pantailan bideoa eta kito. Ezin zenuen, bigarren mailan beste aplikazio bat eduki edo dana dalakoa. Hori egin ziteken soilik ordaintzen balin bazenun premium bertsioa. Eta nik ez nuen ordaindu nahi, egia da ja pixkanaka hasten zarela eta ia konturatu gabe gero hilabetero suskripzio pila bat pilatzen direla, ez? Eta nik ez nuen ordaindu nahi. Eta gitze gertatu zen? Lehengo astean erabaki zuela YouTube, duela 2 aste edo, YouTubek erabaki du, begira, listo. Egia da zuen eskaria jendeak urteak zera matzala eskatzen, aizo, bideoa horrela miniaturan jartzea edo bigarren planoan jarri alizatea, ordaindu gabe, eta jarri egin dute, eta esan dizut, azaleko dela tontakeria bat dela, baina gustatzen zait, eta orduan horrela bideo bat jarri dezaket, edo abesti bat, edo dana dalakoa, eta bitartean WhatsAppean egon, edo bitartean idazteko aplikazio irikita edukita zerbait apunteak hartzen egon, edo dana dalakoa. Hori tontare egituko zaizu neri oso baliagarri zaiz. Bai, kotxe musika jartzeko bai. Balio, playlist luzea jarri, eta mapsa jarri, hori da. Gero beti itzen, bai. Hori gertatzen da, lehen usteet etzara gertatzen audiokin, WhatsAppeko audioak lehen usteet ateratzen hori ere bai, baita ere. Eta hori baita nahi irutzei super baliagarria egia esan. Bai. Berria da, bai. Bideo jartzen duzu, eta orain ja hor egon daiteke bideoa, eta jarrai dezakezu beste aplikazio bat. Bai, Hor, Instagramen sartuta, bi audiok nahaztu iteia? Bai, uste baietz. Bi audiok nahaztu iten dira, ez bat isildu, bi bideoa zintuzu. Batzutan bai, WhatsApp audiak eta Instagramak batera ibiltzen dira. YouTube isildu egiten dela eta edo Instagram, bai. Vale. Hey, now all you've got to do is call. Lord, I'll be there, yes I will. Nik badut maite dut eza. Ez dut maite jende sobera negatiboa. Bai, eta baditut inguruan. Eta boikota eta madarikazio bat, eta... Listo, James Taylor izildu zaigu. Bueno, abestia bukatu zaio James Taylor. Bueno, bai, jende sobera negatiboa, eta uste dut ez direla konturatzen ze kalte egiten dieten euren buruari, baina ze kalte egiten diguten beste hoi ere ez. Eta ulertzen dut, entzuleok, hau ez da Mr. Wonderfulianoa den planteamendu bat, ulertzen dut, norbait egon daitekela gaizki, egon daitekela eskor, egon daitekela iuntasunean, egon daitekela momentu txar batean. Bada jende bat, baduena joera bat performaziorako ere, dena puntuz ateratzeko, pixkat negatibotasunaren hiperbolean aritzeko, eta hor eroso sentitzeko txerria lokatzetan nola. Eta oso nekagarria egiten zait. Ze atzo bertan, 3 pertsonekin sentitu nuen
arazoak ez zuden lekuetan arazoak eraikitzen ari zirela. Eta ez, hau ez da, inork euki dezake tentazio hemen, osasun mentala, ez barkatu. Hau da, joera bat hartu duzuna eta irauli behar dena. Zure ondoko herriko banku bati tornillo bat falta balin bazaio eta zuk uste baduzu, eske pentsa, herri hortako udalak ez du banku horren torlojua konpondu, eta naukazu ordula orden bat horrekin bueltaka, barkatu, bi arazo. Bat, loak entzen dizula, loak endu ere zizun zerbaitek, eta beste ari zarela niri 15 minutu abek izorratzen. Garrantzitxuen arian, ez? Eta faltzeko geratu gara. Problema ondo nahi ez molestatu. Hombre, a ber, benetan arazo bat da, konpon dezakegu, zerbait egin behar dugu, garrantzitsua da, ez dauka, ez hanka ez buruzu kakapuska horrekin egotea tematuta. Baina gaur da, kakapuska hori da bihar beste bat. Amorroa daukazu horre, ari da, Eta dago horrelako jende desente. Batzuk baditut inguruan gainera, eta bueno, nik erabakiut moztea, ya está. Listo, arazo honek ez dik gehiago, punto. Egualdi hacemos. Claro, aldarrikatzen hasi barko dugu, igogailuko konversazioak. Zeba? Ze batzutan, behintzat, igogailuko konversazioetan, badago jatortasun bat hor erdian. Eta ez negatibitate hau. Eta honeki... Esango Juri. Erresa dela, gaizki egon direnek, edo etapa txar bat pasa izan dutenek, niri gertatu zait, erreza dela behin astentzara kejaka eta behin astentzara pentsatuz dena gaizki doala, eta oso erreza da bukle horretan sartzea. Satorzulo horretan zaude, eta orduan dena da txarra, eta iruditzen zaizu dena da txarra, eta orduan zure iruzkin guztiak dira negatiboak, eta ondokoak nekatu egiten dira, ze energia asko xurgatzen du horrek, eta ez soilik ondokoak nekatu egiten direla, benetan iruditzen zait, bakoitzaren buru osasunerako ere, kaltegarria dela, erabat murgilduta egotea, hau gaizki eta hau ere bai, eta hau ere gaizki eta gainera euria, eta gainera igogailoa izurretu da, eta gainera auto bat pasada eta zipristindu egin nau, eta gainera bertan bera geratu dau, eta gainera honek esan dit beste zera, eta horrela, uste dut, eskortasun horrek elikatzen duela, eskortasuna, eta egiten dela hor gero. Eta hala ere, berrio diote, ni naizari hainbeste... Nola esan, osasun mental arazo batetik edo depresio batetik igarota dagoen horbaitetaz, enaiz hortazari, askoz azalekoago diren egoeretaz ari naiz. Eta hor ere, osasun mentalean, ziurrenik diagnostikatu beharko genuke momentu batean ze egoera ari diren katramilatzen eta hautsi behar diren, baina ez dagokit niri hau nolabait hemen azaltzea, tarako daude adituak, baina hori ere badugu mai gainean askotan ematen diogula espazio gehiegi gauza batzuei eta baino ez ari naiz ozpinduta bizitzeko autu hori egiten duen jende horretaz. Eta batzutan uste baino askoz simpleagoa da hori aldatzea. Enaiz ari depresioan dagoen norbaiti, ez zaite triste egonez, enaiz hortazari, enaiz kuñadismotikari. Ari naiz autuetaz. Eta batzutan konversazio positiboak mai gainean jartzea bada autu bat, eta konversazio negatiboetan katramilatzea ere bada autu bat. Hortaz ari naiz gehiago. Eta badago pixkat, gero, omendik haratago, gaitzean errekreatzeko joera duen jendea. Eta hor ere pixkat hiperbolikoki gaitza bizitzeko. Eta zabaltzeko ingurura eta sare sozialak askotan tarteko dramaren narratiba guzti hori, ez? Eta dramaren narratibak, esaten zuen ere lagun zendu berri batek, dramaren narratiba besterik ez dakar. Eta zer sortzen dugun, eta non kokatzen garen horrek ere bere biziko garrantzia dauka, eta askotan uste dut, perspektibatik galtzen dugula. Beraz, pixka bat bizitzari baikortasuna eta utzi uzpinkeriak alde batera. Gauzak horrela, goizeko 10:40 minutu ditugu, eta aurrera egin beharko dugu. Lehen aldiz berriro podcastaren atal bat elkarbanatu behar dugu gure entzuleekin, eta uste dut, gaur entzun dugun Natali Izagirrerekin Pablo Zurutuzak izan dago solasaldia, elkarbanatuko dugula gure entzuleekin. Gainera, polita iruditzen zaitez, prozesu kreatibo batean aritu dira elkarrekin eurak, eta prozesu kreatibo hortatik, sorkuntza prozesu hortatik, Pablo Zurutuzak atera du, Natali Izagirreren
lehen aldi hoien inguruko hausnarketa bat. Nolabait, bueno, esan dezakegu optimizazioa badagoela hemen, baina era berean uste dut polita dela, norbaiten gana sorkuntza prozesu batean hurbildu eta gero, ari mami hori ateratzea. Beraz, ondo bat deritzezue, entzuleok, murgilduko gara lehen aldiz berriro honetan, eta gero zuekin jarraituko dugu noski, baditugulako gauza asko elkar banatzeko hemen. Bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Egun hon entzule. Hau lehen aldiz berriro da. Artista desberdinen lehen aldiak ezagutzeko tokia. Artelan bakoitzaren atzean beti dagoelako gazte hasi berri bat. Gaur, Natali Zagerra. Nere erlazioa musikakin esango nuke jaio nitzanetik edo behintzat txiki-txikitatikan asizala edo izan detela. Txikitako bideok ikuste dituten bakoitzean beti nao edo abesten edo instrumentun bat jotzen. Bereziki goatzen naiz daola bideo bat naola lurrian etzan da eta dago teklatu bat nere aitak txikitan edo izango zuna. Eta hori jotzen, eta guraso komentu ziaten, hainbeste jotzen nula, teklak txikitzen bukatu nula, eta beti onda musikan erekin jaio nitzanetik esango nuke. Eta ze paper zuen musikak zure etxean? Musika beti izan da garrantzitsua nere etxean edo beti onda presente. Egia da nere gurasuek ez dutela instrumentu jotzen edo ez dutela abesten. Amak beti komentatu izan dela aukera izan etzulako baita ere ez. Behien etxean ez zitzaion edo garrantzia eman edo ez zuten aukeraik izan instrumentuik ikasteko, eta orduan alderdi hori ez zuten inoiz garatu ez, baina beti entzun izan da musikan ere etxean egunero, beti aitan kotxean baitare entzun izan deu artista ugari, beti desberdinak eta musika estilo asko, eta nik uste hortikane asko jandetela ez edo, eta lagundu itela musikakiko dakaten maitasun hori garatzen. Beti da nik izan dezu maitasun hori, baina, egongo zen momentu bat, hasi zinela serioa hartzen edo, noiz kontratu zinantzuk musikari izan nahi zenuela? Esango nuke beti jakin izan dela musikari izan nahi nula, ez? Txikitatik beti sortu izan ditut nire showak, ez nik esaten nun bezala. Familiko bazkari bat geneukan bakoitzean edo etxean baitare, beti jartzen ditun silak, egoten itzan atxalde osoa ensaiatzen, normalian nire lehen guzinakin edo, eta gero hori musika jartzen genuen, eta beti kontzertuak ematen, ez? Naiz eta jolas moduan izan, beti gustatu izan zait, eta nik ustet, txiki-txikitatik asmatzen ditun nire kantak. Nire lagunei galdetuz gero nik uste behar guatuko ziala, doinuak edo estribilloak sortzen ditun, zer gauzetako. Jakingo zenuke esaten zein izan zen, zure lehenengo kanta edo ez duzu gogoratzen? Ez dakit goatzeko gai izango nintzaken noiz sortu nu nire lehenengo kanta. Dakatela oroitzapena, txiki-txikitan sortu ez, baina itzultze genitula edo euskaratze genitula kantak. Eta hau igual LH irun. Eta hortikan aurrea baita ere, beti izan, bai ingelesezko edo gaztelerezko kantak hartu, eta euskaratze genitun, eta nola baite letra sortu, eta hoi beti, baina nire lehenengo kanta, nik esango nuke, 10-11 urtekin agian, badakat bat gordeta, baina nik uste adin hortatik izango zala, jabein gitarra jotzen hasi nintzen garai hortan. Eta orduan zer entzuten zenuen?
Nik esango nuke musika estilo ugari, artista ugari entzuten ditula garai hortan, baina bueno, hori beti izan da, nire etxean gertatu izan dana. Osea, guk entzun deu, asko bai Kenzazpi eta talde euskaldunak, klasikoak, danak, baina baitare entzutezan, hori irratin jartzen zuten eozen gauza, edo baitare Caribe Mix, esan nahet. Paulina Rubio eta guztitatikan jandet txikitatik orduan, bai hori Kenzazpi dakatela buruan talde bat bezala asko markatu zeanan ere gaztaroan, baina bueno, denetatik entzutezan nire etxean. Saio honen helburu nagusia, artisten gaztetxo eta umetxo hasi berriarekin konektatzea da, eta gero ez, itzultzea gaur egun gora. Zentzurtan beti saiatzen gara gogorarazten, gogoratzen dezun zure lehenengo kanta, hola, zuk sortu eta bukatu, ez dakit gogoratzen zen kantarren izena edo zerbait. Bueno, sortu nun lehenengo kanta zan Maitasun kantu bat, eta nik uste nire gaztaroan sortutako kanta denak ziala Maitasun kantuak, geho helduagoen itzanean, hasi zitzaian kostatzen Maitasunan inguruan idaztia. Baina txikitan beti izan hori erabiltzen un gaia, eta nik uste zala, hori bilagunei gustatzen zitzaigula mutil berdina, eta sortu nun kantu hau bien artean abesteko. Olako zerbait, baina ez gai gehiago gogoratzeko egia esan. Horrelakotan zaila izaten da, baina posible da agian noizbait guk kantuari entzutea? Ez dut uste kantu hau inoiz argia ateako danikan edo kaleratuko etenikan, egia esan da txikitan idatzitako kantu bat, ez? Egia da oain, hau burura etorri zaitela, gustatuko litzaidakela kantu hori aurkitzea, eta entzutia edo jotzia, ze badakit grabatuta dakatela grabadoran baten edo, baino argia ez du ikusiko inoiz. Bueno, behin lehen urte horien errepaso eginda, gaur egunera itzultzea tokatzen da. Eta, zure gaur egungo musikari ibilbidearen inguruan galdetzeko asmoa daukat. Azken batean urteak dira, zure musikari ibilbidea hasi zenuela. Duela ja urte batzuk pasa dira, Garena diskoa eskuartean zenuela ibilbideari hasiera eman zenionetik. Eta egia esan, nik bintzat horretzen dut, harrera oso ona izan zuela lan horrek. Ez dakitzuk nola gogoratzen dituzun lehen urte horiek. Hola, profesionalki nire musikako ibilbidea hasi zan 2019ko martxoan uste Garena kaleratu zala, ondo oroitzen bat behintzat, badakit prozesu osoa hasi zala 2017an. Eta gero 2019an atea zan. Eta garai guzti hau, bai gogoratzetela Maitasun askokin, oroitzapen polita ditu garai hartakoak, lan handia izan zen, baina izugarrizko ilusioakin, eta energiakin eta gogoakin gogoratzen dut garai hura netzako izan zen, amets bat realitate bihurtzea bezala, ez? Txikitatik beti amesten ez, kantuak kaleratu edo disko bat ateratze horrekin, eta nolabait izan zen, hori amets hori errealitate bihurtzea. Egia da, gero hortikan ikasi nula aldi berian ze zaila dan musikaren mundua, hori lan asko dala, bai kontzertuak lortzeko, promo egunak, hoi dana lan handia izan zen, baina gogoratzen dut hori oso oroitzapen polita bezala, eta amets bat errealitate bihurtu izan manu bezala, ez? Eta beti gordeko ditu ere bihotzean Maitasun askokin. Nolako izan zen Nataliren hasiera, talde bezala? Nolako da talde bat sortzea? Talde honen hasiera izan zen, nahiko nik uste modu naturalian ateratzen zerbait, ni 2017ko udan bueltatu nintzen estatu batutatik, eta hori baixak eta biok elkartzen hasi ginen, kantu ukiteko, gehien biogenekalako gogoa pixkat zerbait berri egiteko, eta isak izan zen nire gaztaroko gitarrako irakaslea, eta elkartu ginen, eta nik oroitzen dut behintzat, lehenengo ensaioa izan zala, nolabaite borradore bat edo Our Song, diskako uste bigarren kantua zanan,
hori, lehenengo pusketak aterazian. Oita gero izan zen iparrorratzik gabe, eta gero jarraitu genuen beste kantak pixkanaka sortzen, ez? Izan zen prozesu bat, elkartze ginena nik uste astian behin edo, eta bata besteai bialtze genizkion gure ideiak, edo elkartzean erakuste ginen bata besteak zezkan ideia horiek, eta jute ginen kantuak osatzen. Gero, Kubasen grabatze genitun, eta ja ikusi genunean 9 kanta genezkala, esan genuen, talde bat sortu berko deu, eta kantu hauek grabatu. Eta, basi ginen pixkat ingurun behiratzen, ea zenekin elkartu gintezken, ze musikari zautze genitun, Isaki, okerrez bana izan zen Josu Erbiti, gomendatu ziola Olaia Intziarte, gure pianista edo teklatu jolea izateko, jarra ginen kontaktuan, Olaiakin bildu ginen 3, eske oso polita izan zen, eta gara hau dakat gordeta maitasun askokin. Gero baitar elkartu ginen Gorka Mendizabalekin, eta gehien kostazitzaieguna izan zen, basu jole bat bilatzea, baina, azkenean Facebook bitartez baten batek gomendatuta aurkitu genuen Andres Insua, eta baiezko eman zigun, eta, hola hasi zian gure lehenengo ensaioak. Taldea martxan jarri, diskoa egin, prozesu luzea pasa, promoa, aipatutako guztia, kontzertuak, eta hortik urte batzuetara, berriro itzuli zinen estatu batuetara. Urte batzuk izan dira bertan egon zarenetik, eta orain berriz bueltan zaude, beti zaude han eta hemen, ez, joan etorrian, baina galdetu nahi nizun, musikaz ari garenean, alor musikaletik begiratuta, ea izan alduzun aukerarik han zaudenetan musika giroan barneratzeko edo bertako giroan sartzeko. Bai, egia da, estatu batutan bizitzeak eman ditela aukera bertako musika giroa ezautzeko, pertsonalki ez nahi izango nuken bezain beste, ze, beti libre hongo banintz eta denbora hartuko banu, Austinen behintzatu hain azken 2 urteutan Austinen bizitzeko aukera izan detela, beti dao zuzeneko musika. Beti aurkitu dezakezu tabernan bat zuzeneko musika jotzen nahi diana, eta hori dana, nahi bezain beste ez esperimentatu, baina, badakizu nola da, eguneroko errutinan sartze zehala, eta ez dezula ez dara denbora hartzen, gero, nahi dituzun gauzakiteko, baina, bai zeharka ere, guzti hori bizitu izan detela, azken 2 urte hautan asko entzun dut countrya, bai irratin, bai kalian, eta asko gustatzen zaiten estilo bat da, eta bestela horren aurretik ere nik beti entzun izan dut estatu batutako musika, 14-15 urteetatik hasita edo, YouTubeen bitartez beti jartzen izan entzuten bertako jendea, coverrak, behain kantatzeko modua, garai hartan deskubritu nun baita ere Tori Kelly artista, izan da lan ere referentetako bat, gehien bat R&B musika lantzen duna, eta nik uste ezagutzeko aukera izan detela, lehenengo pertsonan, baina lehenago ere ja ezagutzen nula zertxo bait. Eta zer ikasi duzu bertako ikuspegitik? Bertako ikuspegitik nik uste 2 gauza ikasi dutela gehien bat. Bata eta ni inbidia asko emateitena da, ze gaitasun dakaten improvisatzeko, jam sessionak iteko, jende ezberdinakin elkartu eta momentuan benga, sortuko deu eta gaina, eske musikari oso onak daude bertan hemen ere bai. Baina, bakate gaitasun hori, nolabaite lotxak gabe edo akatsak iteko beldur hori gabe, agian baitare behaien instrumentua oso ondo ezautzeutelako noski, momentuan sortzeko eta momentuan improvisatzeko. Hoi da zerbait dein biri asko mateitena, zenien aiz gai hori iteko, ahotsakin igual bai, baina instrumentuekin ez dakatain besteko soltura, eta hori bada gauza bat, asko gustatzen zaitena, eta gero bestalde baita ere dakaten disiplina. Esan nahet, bakizuen nola dan, estatu batuak danak oso kompetitiboak dira, denak izan berdu de honenak, honena ez bazea batzea iritsiko ezerta, eta pixkat mentalidade toksiko hori dakate, baina aldi berian bai diala oso disiplinatuak, ordon txikitatik asteia, bai eskolan, instrumentu bat ikasten, eta bai eramateutela instrumentu horren ikasketak oso modu serioan. Eta gero, iristen dira maila batean nun, albideratzeien nahi duten aitia.
aldegia, bai improvisatu, edozein estilo jo, eta horreke bai ematen dit inbiri pixkat. Lehen ere aipatu duzu, country entzuten ibili zarela azken aldian, azken bi urteetan, imaginatzen dut ere gauza gehiago entzun dituzula, baina azken batean, naiz eta ez den horren urruneko kultura bat, beste kultura baten sartzeak beti eramaten ditu horrelako aldaketatxoak. Eta ziur nago, orain kantu berri batzuk aurkezten ari zaren honetan, orain hitz egingo dugu horren inguruan, baina, kantu hauei zer eman dio, estatu batuetan bizitzeak, zer dute kantu hauek bertatik? Esango nuke estatu batuek eman diaten hori edo nire kantuei eman dien hori dela, inspirazioa edo idazteko aitzakia. Nik uste dut etxetik urrune ote horrek edo herriminak beak emate igula aitzaki bat idazteko, ez? Eta ni behintzat, bertan bizitzen hona izen, bi alditan gertatu zaiten zerbait da. Lehenengo aldi hartan, nik uste lagundu ziala etxetik urrune ote horrek edo estatu batuetan bizitze horrek argi ikustea nik musikari izan nahi nula, eta horra sinitzen jotzen gehiago edo nire kantak sortzen, edo pixkat gehiago esperimentatzen, eta hortik etorren itzan indarrakin, eta inspirazio horrekin ez, kantuak sortzeko, eta garena lehenengo diskortan, juntzean kantu horiek iteko, eta bigarren aldi hontan ere berdina izan da, esan eta etxetikan urrutiote horrek, ezakit zergatik sortuzun berriz ere neregan indar hori edo inspirazio hori kantak sortzeko, orduan noski guztioi presente da hola nere kantetan. Aipatzen ari gara ez, orain kantu sorta berri batekin zatoz, berriro, eta asko diraia, azken aldian argitaratu dituzun aurrerapen kantuak, kantu eta bideoklipak gainera oso ederrak eta oso landutakoak. Zer moduzkoa izaten ari da harrera edo itzulera? Egia esan, itzulera hau bai dela izaten pixkat arraroa. Modu desberdin batian bizi izan detela edo bizitzen nahi naizela, gehien bat, kantuak kaleratu dituten momentuan eneolako Euskal Herrin. Neon estatu batutan eta initzan kantuak kaleratzen euskeraz ez, eta Euskal Herriko jendeak entzungo zituen kantuak, baina hemen ez zeote horrek, nolabait urrundu nahuela, ez dakit, esperientzia horretatik edo ez dakit ondo azaltzen nahi naizen. Ez, izan da, hori nik kantuak atatzen dituen eta ilusio hori sentitzen nuen, baina bai ez dela euki adibidez, lehenago izan un bezala, nire ingurukoen feedbacka, hori pertsonan, edo batean entzuteko aukera, edo Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Entzuleo garazu tekniko bat dugu, Natali Izagirreren lehen aldiz berriro entzuten amaitzeko, baina saiatuko gara, lehen berreskuratzen, eta zuekin, solasaldi honen amaiera hori berreskuratzen, baina zira, interesgarria da, atzerrian egon eta onuntza sortu, sortzen diren paradoxa horiek ere, benetan interesgarria egin zaizkigu, eta esan dako, saiatuko gara gaur bertan ezpada, tozen egun hauetan berreskuratzen, azken zatitxo hori. Basoan zuaitzak enborren siluetak lurrean guritzala emateko izarrak hortzian ilargi betea diztiran maitasun gauak apaintzeko dena gizakiaren zerbitzu.
Entzuleo goizego 11:04 minutu esan da bezala, hortxe geratuko zaigu pendiente Natal Izagirreren lehen aldiz berriro horren amaiera berreskuratzea, baina Noa Gaztainago jarbidere gurekin bueltan dugu, eta oso ondo dijoakion gai bat dakar gurera. Bai, ipatu duen bezala, Euskaltzaindiak ehunkaitz berri gehitu ditu, iztegira azken egun honetan, eta batzuk oso izango dira, baina beste batzuk berriz, segunirik lehen aldiz entzungo dituzue. Hain zuzen, akademiak eguneratu du, azken 6 hilabetetan, 592 forma berri jaso ditu iztegian, 427 sarrera eta 165 azpisarrera. Gaur egun orduan egunereketa hauekin, Euskaltzaindiaren iztegian daude, 59.296 forma guztira daude. Eta, eta 78.191 bat adiera. Orduan, nik pentsatuet, jarriko izuet erazuet proban, eta eitzak esango izkizuet, asmatze dituzuen. Lehenengo hauek batzuk aukerakin daude, eta gero ja galtuko izkizuet batzuk aukera gabe. Eta ea zuen ustez, nahiko erresa dia lehenengoak, gero ja pixkat. Gozen ba. Hasiko gara errexenetik eta gero zaiagoa? Oi, ama. Nik uste bai, ez? Bale, a ber, guazen. Saiatu gogea. Lehenengo ABC-kin izango ja, eta gero ja... Laguntzari gabe. Ados. Lehenengo hitza da, gatzbako. Gatzbako. Gatzi gabekoa. Eta zein behar dugu? ABC ez dezu esan? Bero eske ja. Ai, barkatu, baina erantzun eginde... Bai, gatzbako zozoa. Bai. Alegia, guk gaztelerazko soso erabiltzen dugu egualdean behintzat, hau soso dago edo, ez? Eno gatzi gabe, igual ogia. Ja, gatzbako. Ez? Ogia. Saltzen duzunean, saltzen dut... Gatzbakoa dela esateko. Bai, ez? Dela. Literalki, ez bakarrik izaera, ez? Izan daiteke. Agian okintegian horrela jartzen dute. Bari. Zibor. Dala. Zibor, dala. Robota, gizakia, makina ezaugarri batzukin, gizakia eta makina barkatu ezaugarri dituen izakia, edo bideojoko. Zibor bat. Zibor bat. Cyborg. Euskaraz, G darama bukaeran. Euskaltzaindiak G-rekin onartu du. Zibor bat. Hori da, bigarren aukera. Dragoi bolarekin ez eginenok ja orduan ziborgak itzidun. Hori da bigarren aukera dela. Nik esango nukere. Gizaki bat, baina elementu robotikoak dituen. Bai, dator ingelesezko ziborrekin. Hoi da. Bai. Gizaki bat, zati robotikoekin edo. Hoi da. Bai. Gero, sueztitu. Sueztitu. Bai. Ez ditu esango erantzunak, aukerak barkatu. Jarritut, baino... Ez dituz esango. Sueztitu ez daukat ideiarik. Nik hau entzun dut eta norbaitek nire inguruan erabiltzen du. Bai, nire inguruan ez errez. Sueztitu niri etortzen zait, sua eta estia, eta derrepente etorri zait, krema katalana burura. Bai. Sueztitua da... Ez dakitzen. Baina, esan du aditza, ez? Sueztitu. Hau jakingo du... Ez behatu, Inigo. Ez. Goxatutik, ezakit zer da ez. Bai, listo. Hau nik ikusi edo. Sueztitu. Baina, nina ezatea ze uste zuen dela. Bale, nik pentsa, sueztitu dela, karamelizatu. Oso gertu zaude. Bai, nik goxatu da. Karamelizar, esango nuk. Ez, baina noak izan behar digu. Nikola keinu egin den lehen, honek piztat eman baizue, bai. Hau da... Vuelta. Zan nahi ez du esatea? Bai. Ez, kiskali. Bueno, sueztitu da tipula jartzen duzunean potxatzen. Potxatzen? Bai. Baina ez duzu kiskaltzen? Bueno, hola itzuli dute, baina... Harin erre edo kiskali. Harin erre. Igual, sueztitu. Bai, bueno, orduan, potxatu izango litzateke, Bai. Hau Lander Garrok inoiz ekarri duelako gaia nik hitzau bilatua nuen. Alegia, nola esaten genuen jator edo ondo rehogatu euskaraz eta topatu nuen baino nintzen konturatzen. Eta pentsa nere buruan etorri da gehiago, bai, krema katalanaren alegia. Konfitatu bezala edo gainekoa erre edo, baina bai, da tipula sueztitu da, tipula jarri zu bajuan eta potxatzen utzi. Sueztitzen. Gustatzen zaititza. Zer egiten du, kontua da, zuk su epelean jartzen duzunean tipula, bere azukreak ateratzen dira. Horren, suak ez ditzen du tipula. Indiok argidatzi du, ni orain txari naiz hori egiten, su ez ditzen. Egon behar du, usain bat orain txe, egon behar du usain batek indiokerren sukaldean. Indioker sukaldari fina da, noiz dator indioker bide batez? 23an. Ados. Ezagit, azteko ze egunden 23. Aste artea. Osando. Bale, noa, gehiago?
Onkeria. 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 Borondate honez egiten duten zerbait, ez? Zintzotasun edo. Gaiztakeriaren kontrakoa, ez? Jartzeu gehiagizko ontasuna. Gehiagizkoa, Gehiagizkoa. Bai. Gehiagizkoa. Bai. Vale, santu jale. Santu jale? Festazale. Santu jale? Santu jale, santua jaten dituena. Baina zein jale, nik zale. Santu jale, santuak jan, ze izan daiteke hori. Santuak jan. Gaztelaniaz, santuak jantzi, vestir santos hori da soltero, ez? Edo olako zerbait. Ez. Aukerak eman. Aukerak baditugu hemen. Ez noa ondo. Aukerak baditugu hemen. Santu jale. Bai daukaz, zer ikusia santuakin, baino ez jateakin. Santu jale. Zu haizea lotzen janari. Bai, egun santuetako zeo ze izan. Egun santuetan ez. Bueno, nahizu aukera batzu ez. Bai, bota. Erromeria zale armorratua, erligio zalea edo monjea. Niretzako erromeri zalea. Gaur San Mieletan, bihar San Pedrotan dantzan, etzi... Bai, santu jale utxa. Santanak ordizin, eta... Gorka Santesteban, santu jalea da. Ez da, ez du esan nahi, barkatu. Ez da oso nahi, ez oso polita, Horrela erabiltza polita litzake, baina ez da oso erlijio zalea da norbait. Bai. Hau da, adibidez esan genezake duela gutxi Madriden bildu direnak aita santuari harrera egiteko, santu jaleak direla. Hor zegoen bat bani ikustera joan eta pixkat morbuari segike bilizan asko ere, bai, Nik ikusi nun jende asko esan nula zet, benetan jende hau junda aita santu ikustera nire ezagun hauek edo, eta gero ikusi nituen bat bani ikusten da zen, eskaintza mauka harrapatu dute bi bider bat. Santu jaleak, ados. Vale, erantzunkidetasunan. Hori da, ardura elkarbanatua, ez? Horrelako zerbait. Bai, ardura kolektiboa edo, ez? Bai, egia daudela hitz batzuk, zentzu daukatela, horretan zentzu daukatela, bai. Adibidez, hau, arraro egiten zait, oraino sartu dutela iztegian, eta ez zegoela aurretik. Bai, nahi baita, bai. Irakurri eta nahi baita. Eta aldiz, bitxia egiten zait, santu jalearena, sartu izana, adibidez, ziborg, ez? Hau da, robotikarekin zer ikusia du, robotika bada zerbait modernoa, eta orduan, sartu dute orain arte ez genuelako erabiltzen. Orain, fededunak eta kopurua bera doanean, santuekin lotura duen hitz bat txertatzea iztegian hori egiten zait bitxiagoa, baina agian horregatik, agian bitxiago daudelako. Zibor hitza, Euskal itzulpengintzan erabiltzen da, 1900 eta 88 garen urtetik, bai. Dragoi iritsi zen oso txiki nintzela Euskal Telebistara, eta ja bazegoen zibor kontzeptua. Bai, uste no, gaina inglesezko etorritako pilo bat hitz daudela, adibidez meme baita, botox bera baita daude. Beste bat galtuko zuet. Ajo arriero, markatu. Ajo arriero da errezeta bat, bakaio egiteko modu bat, bai. Eta hori etzegoen orain arte sartua? Ni baita, ez? Bueno, eske oso gaztelaniaz. Arriero da gaztelaniaz. Baina asko erabiltzen da, esan nahi dut, orain sartu eta lehenago sartu ez izana ere. Bestela nola esaten dezu ez zuek ajo arrieroa, nik beti izan dut ajo arrieroa. Ajo arriero, bai. Horregatik ez zegoen beste izendatzeko modu. Gainera, norbait iparraldetik entzuten gaituztenek, igual ikusiko zuten egoaldean inoiz bakaiu ajo arrieroa, horla itzulita ez. Ajo da batxuria, baratxuria, ez dakite iparralden beste moduren batera deitzen dioten baratxuriari. Berakatza, Bizkaian, Bizkaieran esango nuke. Baina, eta arriero, gaztelerazko arriero da, nolabait gauzak garraiatzen dituen pertsona edo. Orduan, ez dakit batxuri eta gauzak barraiatzen dituen pertsonen arteko joku horretan, baten bakaiuaren errezeta hori, merkantzia garraioan norbaitek baratxuriak ekarri edo zerbait ekarri eta zizelako, edo nondi datorren hitzaren logika, baina gaztelerazko bi hitzoien junta izua da, bai. Honako, nik entzun nun, lehenengo aldiz, truke inunen Euskal Iparraldeko ikastola batekin, asko esatez dutela, agian badak izu ez zer den, gibel egin. Gibel egin. Buelta. Gibel, atzera buelta egin. Baina zer dantza egiterako?
Olako zerbait da gorputzeko... Ez du jartzen zehazki zer dan, baina jartzeu dala atzera egitea. Nik adiez banekin noiz zertza, baina egia jende askok igual ez dula ezagutzen, gehiago erabiltza delako. Ipar Euskal Herrin barkatu. Gero, dago, maipetik txistu. Maipetik txistu. Barkatu, hemen entzulatek idatzi digula, gibel eginekin ari zineten. Bai. Eta gibel egin, esan dugu dela, bizkarraman. Atzera egin jartzeu da. Atzera egin. Bai. Bueno, iparraldin gibela asko erabiltzen dute, bai. Ados. Maipetik txistu. Ai, ez daki baino kuriosik. Maipetik txistu. Izangoa, ez? Ez nekin zertzan, Maipetik txistu. Maipetik. Zeintzu hauka. Esango izue daukara? Xuxurlatu? Ez. Nola baiteko zentzu bisuala hauka. Ez dakit nola zaldu. Maipetik txistu. Zentzu bisuala dauka. Jo, eske. Ez da, xirriak itea, Xirriak egitea da? Ez. Maipetik txistu. Eskupekoa edo. Ez. Amonak pagamaten zizunean 8 gramo kokaina pasako balizkizu bezala. Baina zer dago maipean? Gure gorputz osoa dago maipean? Ez dakigu. Ez, bueno, claro. Ja, barkatu, gaizki orduan esan dizuet. Zentzu bizualan etzat dauka, esanaiak zentzu bizuala dauka, baina ez da literalmente maiazpian dago zerbait. Bueno, egon liteke, baina ez da. Bueno, a ver, esan botaze. Da, isilan kritikatu. Zentzu bizuala esaten hon, ze, nire ustez, ez? Nola baiteko zentzu hartu jote saldiai, baina igual. Maipetik txistu isilan kritikatu. Gustatzen zait. Bide batez, indiokerrek esan digu, aste harten datorrela kroketa jatera, baina ja de paso galdetu digu ea zen nahiago degun. Txokolatea, baratxuria edo piperrautxa. Pimentoia. Piperrautxa. Piperrautxa? Ez dakit. Piperrautxa. Indioker, piperrautxa aukeratu dugu. Hori da. Bueno, jarraitu dezagun. Maipetik txistu izango litzake orduan adibidez, ez dakit. Gaur jende asko joango da San Mamesera, baino gero pei hori maipetik txistu egiten diote. Ez? Balin bada... Bai. Ez da besterik gabe kritikatzea? Ez? Bai. Hori baina isilpean. Hori da, bai. Ez da aurpegira kritikatzea, esan du da. Isilpean kritikatzen du, Hori da. Gainera jartzeula dala, isilpean kritikatu edo oztopatu. Orduan, ez dakit oso ondo... Oztopatu ja besta oso. Oztopatu, ez dakit zen. Beste modu bat ere ikustet, oztopatu izan daiteke oztopa jarri besterik gabe. Vale, hemen dago bat, nahi graziasko inditena dela, mokofin. Mokofina, bai. Eta hori... Igual nik ez dakit, baina zuek bai. Ia izik alekume, gure bai, baino. Eta hori etzegoen etzegoen hartuta orain arte. Bai. Ez que berri asko daude. Eta zuk zizango zenuke, sibarita. Txone? Ez dakita zer den mokofina. Bai. Sibarita erabiliko zenuke. Bai. Bueno, dotorea. Ez. Bueno, mokofina izan daiteke mokofina arroparekiko, baina normalean janariarekiko, ez? Esaten dugu. Gehiago. Bai. Alegia, nik nahiago nuke igual beste pintxoa edo mokofina zarazu, bai. Hor, aitortu behar daukat, erabiltzetera gehi orderazko tikizmikiz. Ez que ez da tikizmikiz, ez da. Tikizmikiz da, gazta ez zen gustatzen, arrautzak ere zaizki gustatzen, eta horretarako daukagu beste hitz bat euskeraz, dala mizkina. Mizkina, hori da. Oso hitz ederra dena, eta hizkuntza askotan ez dagoena. Bai, eta mokofina da, ez nik ardoa soilik balin bada 84ko ardo, hau da, Uztakoa. Hori da. Ez nik... Vale. Edo txuleta ez dakizen. Edo bai, niri gustatzen zait txuleta, baino bila bete ondua kamaran, eta gero gatza jartzen diot, maldon keetua jartzen diotze. Eta hori tikizmikiz? Ez. Tikizmikiz da, a ber, naia, jarri ondori, mesedez. Hori da, akatxak ikustea gauza gehiago. Bai, dena gaizkiru itzen zaiona pixka bat, bai, dena horrela, bai. Berez, erderaz erabiltzen da sibarita. Bai, mokofin esateko. Eta, egia da askotan, euskeraz ere, sibarita nahiko euskaldundutako hitza izan dela, egunen batean akaso euskaltzen diak onartzen bukatuko duena, baina bai mokofin oso hitz polita da. Bai, hain da polita, bai honan badagola jatetxe bat mokofin izan duena. Ja, gustatu zain baita izan. Bale, esango izkizuet, hiru eta esan baiazue, horietako bat ez da existitzen, eta beste bi bai daude. Nahi alkortak esan du, ez da existitzen da galdetu dionik zein, eta erantzunkidetasuna. Hitza bai, ez da existitzen da... Kontzeptua bera. Vale, daude bitz, barkatu hiru esango ezkizuet, dala, bat, barkatu, kalapitaka, bai, zarrastel, edo mugikortzaile.
Eta horietako bat onartu du Euskaltzaindia. horietako bat ez dago. Esan guizuet, gero, zein Horietako zebi. Bi onartu. Mugikortzaile. Mugikortzaile ez. Bai, hori da, Nik uste mugikortzaile ez onartu. Bai. Ez. Ondo ari gara edo ez? Ondo esan ditzuela, ondo esan ditzuela. Orduan beste bialdia, kalapitaka eta zarrastel. Bakizu zer esan Nik kalapitaka bai, baina zarrastel ez. Hori da, nire ez. Bueno, kalapitaka ez dakin antzat da, jartze duen dela borrokan edo eztabaidan. Bai. Adibidez jartzeu, atzo kalapitaka ibili ziren futbolaren inguruan. Bai, Eta bai. bestea zarrastel, ze uste zuela. Nik itxasoko hitz kolore hartzen diot, Bai. usaina. Nola da? Kresal usaina dario hitz horri. Zarrastel. Tresnan bat nik. Bai, baina nik izango tresna bat itxasokoa bezala ez. Zarrastel. Hartu zarrastela eta herria txikota. Ez. Zarrastel da... bero asko egingo du eta itxi zarrastela. Eguzkia sartu ez adin zure etxera. Horrek ere baduko le. Ez dakigu, esan. Saiakera ere baloratu behar da, ez? Nik entzun eta itxasoankin relazio baita hartzen niola pixkate, baina ez dauka. Osa, pertsona batekin dauka zer ikusia. Ze uste zue, pertsona? Ui, pixkat zarrapastroso bezala. Zarrastela zara. Bai, baina... Narrasa, bai. Narratxa? Bai. Narrasa esan duzu. Narrasa esan dute hoienikien. Narrasa, bai. Amido, ez da nik Bai, bueno, baina zer da? Pertsona zikina edo axola gabea. Narrasa? Bai, ondo. Bai. Bai, egia da zarrastel entzute zura eta zetuzu hori da ona. Bai. Ona ez baina. Ni gaizki. Bale, oain badaude batzuk erabiltzeitu zela esamoldeekin. Orduan esango ditu esamoldeak, esamoldeak, bai. Ta esan bar dezu ebertzen nahi duten esan. Bota. Txakurrak hortozik. Hoi da, etxe guztietan txakurrak hortozik ez, esaten dela gaztelania... En todas las casas cuesten habas. Bai, leku guztietan... Leku guztietan daudela arazoak. Horia, eske nere etxean, eske ez dakit, eske iza osabak aserre daude erentziaren gatik. Eta beste etxean ere, bai, eta bestean, eta orduan zaten. Bai, gurean anaiak ez dakit... Etxe guztietan txakurrak hortozik. Hau da, arazoak etxe guztietan daudela. Hori horrela da, noa? Jartzeu deiala, bai, jartzeu gauzak daudenen oso gaizki edo porretzian egotea edo... Bai, hori da. Bale, jarraitu? Txoria buruan. Ui. Txoriburu izatea da, bai, pixkate... tentela edo horrela, ez? Tentela. Izan daiteke ere bai pixkate nerabea ezaroko tontakeria hori, ez? Tontakeria hori, ero ez. Txoria buruan, zer da, noa? Pero, ez du jartzen erabezaroko, bai, jartzeu ideia erraroak eukitzea edo amets haundiegi bezala alo. Bai, txoriburu izatea, bai. Hola. Bai, amets haundiegik txoribururekin lotuko zenituzkete, nik ez. Bai. Txoriburu bat iruditzen zait, pixkat, bai, tentelago edo pixkate pulamenturik gabeko hau txoriburu bat da, ez? Ite pulamenturik gabe ez hori da. Nik ikusten dut, erokeri politiak ere egiten ditu norgo, ez txoriburu. Bai, bizidena pixka bat. Bizidena bere mundutxoa. Hori da, eta bihar, eta hoi ingo dut, eta bihar txinara joango naiz, eta txinatik bueltan, eta gero asmatuko dut hau eta beste, eta hori da pixka bat. Gehiago lotzet, baina ez zaude ondo burutik. Ez, baina nik bai ulertzen dudala dela, ba hori, ez, pixka bat, bai, bizidena horrela, etakit, bai, jarraitu no? Bale, arrautza oskolen gainean ibili. Arrautza oskolen gainean ibili da, inglesezko kalko bat, ez? Dala, kontuz ibili da, arrautza oskolen gainean ibili da, ba ez dakit, inigo gaur aserre dago, eta dago aserre... Nien hau aserre! Eta nik esaten dut, justo gaur eskatu behar nion, ez dakit, nire partez zerbait egiteko. Eta orduan ibili bertzala arrautza oskolen gainean, kontuz nola esaten dizkiozun gauzak, ze aserre dago, eta bai, da walking on eggshells, inglesez esaten da. Bai, justo. Hauntzaren gauerdiko ez dula. Hori da, hau Fermin Aramendik eta Xabier Usabiagak ziklismo kontakizunetan aspaldi erabilizuten asko, eta nik handik jaso nuen behintzat, duela hogeita asko urte, edo. Ez da hauntzaren gauerdiko ez dula da, ez da edonolako kontua. Garrantzia duen kontu bat. Hori da, ez da garrantziarik gabeko kontu bat. Bai, garrantzia duen zerbait da. Kontran erabiltzen da. Bai, esaldi bat jartzeko adibide mondun dala. Horrek axora du, hauntzaren gauerdiko ez dulak beste. Hori da. Nik egia zan egin zute eta ez duen ulertuko.
Baina hor ironikoa da, Kasu horretan esan nahi du ez duela garrantziarik. Oida, ez daukala, bai. Baina hau ez da, hauntzaren gauerdiko ez duela, da, hau ez da garrantziarik gabeko zerbait. Esan nahi du, horrek inportau horren gutxi, ez dakiz zer bezala. Hauntzaren gaurriko ez duela bezain gutxi balio du edo garrantzia du, baina normalean, nik behintzat beti kontrako egitura negatiboan entzun izan dut, hau ez da hauntzaren gaurriko ez duela. Da Julenek erantzun goli dake, zalantza izpirik gabe. Eta jarraituko nuke turraren 17. etapa kontatzen. Jarraitu noa? Katu zaharra. Asko dakiena, asko bizitakoa. Bai. Esperientzia handiko pertsona bat. Katu zaharra. Gazteleraz perro viejo erabiltzen da. Eta zergatik euskeraz katua. Eta ez txekurra. Interesgarria. Agian zergatik igual euskeraz sortu zen eta aldatu intzit. Claro, agian euskeraz sortu zen eta gaztelania zergatik. Hoi da, zarata atera edo meter ruido bezala. Baliteke. Baliteke. Katu zaharra, katu zaharra da. Asko daki esperientzia duna. Gustatu zait. Nei baita. Gero, hau izaten da, saiak erabile egin behar direla eta txertatu egin behar direla zure hizkuntza, baina saiatuko naiz, katu zaharra, gustatu zait. Bai, ni gaina okerrago, entzutet txakur zaharra, okerrago, ez dut, katu zaharra nahiagoet. Dotoreagoa da, katu zaharra, ados nago. Katu zahar bat. Ados nago, txakur zahar bat baina, ados nago. Ilargian bizi. Zure munduan bizi? Bai. Hori zaharra, hori orain onartu dute, ez? Bai. Ez dakit iran, orain onartu dutela hau, edo agian nabarmendu dituztenak, bai. Edo forma gisa orain sartu da, eta... Ilargian bizialaren gazteleraz ere, estar en la luna de Valencia esaten da, estar en la inopia ere gazteleraz esaten da, ez dakit handi datorren, edo gurea genuen, baina, behin hizkuntzan erabilia denean, gurea ere bada izan jatorriz edo ez, eta bai, ilargian egon, bai. Pitxerra iturrira gehiegi. Pitxerra iturrira gehiegi izan dezu. Ez dakit hau nola ulertu. Gehiegi doa pitxerra iturrira esango zenuke, baina ez dakit zer esan nahiko zenuken. Gehiegi ari zarela insistitzen, gehiegi ari zarela saiatzen zerbaitekin eta igual nahikoa dela, moreman behar dela edo ez dakit. Bai. Jartzeu dela, gauza bera behin eta berriz eginez gero, azkenean zerbait txarra gertatuko dela. Nola zena? Gazteleraz ere badago tanto balkantaro la fuente que al final se rompe. Eta nola da esa era? Gauza, pitxerra iturrira gehiegi. Egia, emateula ez daula bukatu bezala. Ja, bai. Gehiegi, Aritza ematen du falta zaila. Bai, gehiegi beteo, ez dakizen. Zerbait falta zaiola bezala emateu. Hor beharko duke rima. Pitxarra iturrira gehiegi, arima behiegi. Zauka zentzu berezirik, baina poetiko geratzen da. Bueno, guk behiegi ez du erabiltzen, baina bizkaierak badu behiegi kolorea. Jarraitu noa. Bai. Bueno, hain berriz esango izkizuet, 3 hitz, eta... barkatu. Oida, 3 hitz, eta ze bi dian egitazkoak, eta, ze 3 asmatuta. Bata da kaskarin. Nahiago zuen lehenengo esate eta gero ze esan duten, o lehenengo esan ze bidian egia eta zein gezurra. Esan 3 eta saiatzen gara asmatzen zein den gezurra, ez? Bai. Vale. Kaskarin, muturbeltz. Muturbeltz esan zu. Bai, muturbeltz, eta pantaia zulo. Parkatu, bai. Pantaia zulo da... Gezurra dana, Kaskarina asko erabiltzen da. Pantaia zulo ez da existitzen. Eta muturbeltz ere... Bai, muturbeltz, bai. Bai, erabiltzen. Hoi, erabiltzen. Eta zer da... Zer da kaskarin? Esamarron zer da pantaia zulo, baina hori da gezurra. Gezurra dala. Hori da gezurra. Gezurra dala. Kaskarin dala, berritxua edo iztun handia izatea, eta muturbeltz dala, umore txarrekoa izatea. Nik askarin, uste ez dela erabiltzen ola berritxu bezala, beste modu baten erabiliko nuke. Bai, un igual gaizki erabilita. Piskat kasko harina ez, burua. Baina, eta pixkatola... Inigo, nahizu bat egoreleakin lotuta? Bai, mesez, badakizu euri egin behar duela, gaur euri jasa otako duela. Bauka itxura, Bera, horrekin lotuta nahizu esatea hitz bat. Asko erabiliko zuen igual. Erauntxi. Ez dut nik asko erabiltzen, baina polita da. Baina zu asko gustatzen. Ez zaizu gustatzen igual diatzen zitzetea. Hori. Esan asko gustatzen igual diatzen zitzetea. Inigo kexatu egiten da jendeak hitz egiten duenean eguraldiaz, bai. Bai, dala euri edo ekaitz bortitza egitea. Hori da. Gero, kilimushi. Zer da kilimushi? Ezakit, pila gustatzait. Zer ustez zuela.
Ez behatu hori. Ulertu dizut ez dakizula zer da. Bakit zer da. Baina hau ez da guraldiarekin erlazionatu. Ez. Kilimusiz, kilimekin olako laskan mota arematekin erlazioa? Itzak, ez daukaz erikusia esanarekin. A ber. Mutxi ez, kilimusi. Kilimusi. Eserekin? Bai. Kilimusi. Ai, superpolita. Kilimusi oso hitz polita da. Kilimusi, baina zer esan edo kilimusi. Bota, zer da? Argi gutxiko ilunabar edo egun sentiko giroa. Wow. Kilimusi, zer polita. Baina ez dakin nonik anateko zanitzu, ez dauga. Hola, berriro, kili? Musi. Kilimusi. Berriare ez da izango, zemen ikusten ari naiz existitzen dela. Eskaut talde bat. Bai, kilimusi eskaut taldea. Arrigorriagan. Kilimusi, diosala agur edo gur egiteko keinua, batez ere gehiagizkoa. Izegi honetan beste zerbait esan nahi du kilimusika. Bai, hemen ere bai. Ben jartu dela ilunabarreko argi lausua. Saria hartzera joan zenean, haren kilimusiak amaitu ezinezkoak ziren. Kilimusi labairuk eta eluiarrek, no? Ez dut esaten, zuk esaten duzuna, hemen jartzeu dala. Nuzte jartzeu hor? Eta Euskaltza Indiak ere kilimusi ez du esaten dela iluna barra, no? Bueno, Maitias. Kilimusi. Maitiak, aurrera egin behar dugu, gure gonbidatua zai daukagu, eta arekin aritzeko ordua daukagu, beraz kilimusi ikertuko dugu, eta astelenean ariko gara entzuleok. Kilimusi kontzeptuaren inguruan, nik Arrigorriagako lagun musikari bati galdetu diot, ea erabiltzen duen kilimusi hitza, baina momentuz aurrera egingo dugu. Noa Gaztañaga Jarbide, mila esker. Agur esan barruzu hori, da, zuk agur esaten duzunean. Eskerrik asko zuei, agur. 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 Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Garazi Navas Mundiñano, Usan Solo, akordoi jole, musikari eta sortzailea. Oso txikitatik izan du harremana musikarekin. Galdakaoko Maximo Moreno musika eskolan Maite Gortxategi izan zuen hizkuntza musikaleko irakasle, eta oso gustuko zuen. Bera zen akordeoi irakaslea, eta berarekin izandako harremanak eraman omen zuen Garazi instrumentu hau aukeratzera. Oso irakasle on eta jatorra baitzen. Harrezkero, akordeoia bere adierazteko modu edo biderik zuzenela dela aitortu du. Instrumentu honetan trebatzen jarraitu du Bilbon eta batez ere musikenen. Bertan, 7 urte eman ditu. Akordeoi interpretazioan goi maila eta masterra ikasi zituen, eta baita euskal musika tradizionalean gradu ondoa ere. Horrez gain, naiz eta berak menperatzen ez dituela esan, pianoa, perkusioa eta kantua ere ikasi ditu. Pianoa, Bilboko Kontserbatorioan erdi mailan 4 urtez osagarri modura. Perkusioa musikenen goi mailan 2 urtez osagarri modura, eta kantua ikasketa guztietan zehar. Honek guztiak, mota eta estilo ezberdinetako proiektuetan lan egitera eraman du. Hauetariko asko, musika taldeetara bideratuz. Bilboko Orkestra Sinfonikoarekin aritu da. Espainiako Gazte Orkestrarekin, Maite Larbururekin, Maite Arroita Jaurigerekin, Eter Ensamblen, Nere Alberdirekin, orain gutxi, Maria Zubimendirekin batera ere 2 akordeoirentzako duo disko atera du, jaialdi askotan ere parte hartu du, eta diziplina anitzeko artistekin sortu du, antzerkia, poesia, instalakuntzetako musika, eta abar. Tripak antzerki konpainiarekin, Platea lanean aritu zen, Ostomila Txotxongilo konpainiarekin ere aritu da. Hemen ondo ezagutzen dugun Manu Gainerekin sonografia irudipenak sortu du. Ibon Erregenasekin Etxepararen olekiei musika jartzen ari da. Oinkari dantza taldearekin eta ikantzerki taldearekin Makil Hotsak ikuskizuna estreinatu berri du.
Maita Aizpururekin orain gutxi, Adar bakarra ikuskizuna sortu zuen, edota Oier Etxeberriarekin 2 pieza sortu ditu Bartzelonako erakusketa batean jartzeko. Hoietako asko, azken aldian burutzen ari den proiektuak dira, eta horri guztiari doktorautza ere gehitu behartzaio. Sorkuntza eta improvisazioa gustuko omen ditu, baina ez dakit egun duen agenda hori guztia lotzeko, improvisatzeko tarte gehiegirik izango duen. Hori ere galdetuko diogu berehala. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Garazi Navas Mundiñano. Kaixo, eskerrik asko, ama sostin olako presentazio hain potolorik inoiz otatutena. Eskerrik asko, ama. Lan hartu oso. Zen zuena galderak egingo izkigu? Bai, jakina. Bigarren kafeko galdera ofizialak bi dira, baina zuk aukeratu behar duzu bietako bat. Bale. Lehenengoa da, orain etorriko balitz zinema zuzendari bat, eta esango balizu, zure bizitza errealari buruzko pelikula bat egingo duela, baina dena ezin duela kontatu, jaio zinenetik orain artekoa konta ezakela, etapa bat. Nahi duzuna. Galdera da, ze etapa aukeratuko zenuken, eta gero horrela ikustezakezu etapa hori, pelikula batean islatuta. Hori da lehenengo galdera. Zure keinuengatik iruditu zait, zaila iruditu zaizula. Bigarrena, zaila da, ez dizuke zurrik esango. Da, nola gustatuko litzaizuke izatea zure funerala. Zelako galera dira. Bai, biak dira zailak badakigu, baina horregatik ez zaituztegu derrigortzen biak erantzutera, eta aukera daukazute bata edo beste erantzun. Bueno, inbauto entxe bertan erantzun. Bai. Bale, errezagoa funeralana. Beste, hastakit. Oso pretenzioso iruditzea jate, baina funerala, urbiliko jendeagaz, familiagaz, eta baspada elizatik, baspada, ez dakigulako zer datorren gero, eta ez dakinik. Hola, ze. Osan da? Ados, mentxe daukagu erantzun berri bat, ustut orain arte inork ez digula... Ez olakorik erantzun. Mendik tira, bai, beraz, ondo. Bueno, galdera ofizialak erantzun da, Uiana, entrevista zurea da. Bueno, eta zurea pixka bat ere nahi baduzu, Bai, pixka bat sartuko naiz. Hortxe haukagu gure akordeo txikitxoa. Hemen inkordionista asko ibiltzen gara hemen bueltaka. Beraz, ongi etorri inkordionisten templu txiki honetara. Gauza asko lakoak, Ez, bai. Empatia guztia, bizitzan. Bueno, Garazi, nik aipatu dut ez, txikitatik harreman handia izan duzula musikarekin, eta oso garrantzitsua izan zela ez, hizkuntza musikaleko irakaslea, bera akordeoi irakaslea zela, eta horrela aukeratu omentzen nuela akordeoia. Oso gazte zinela, ze oroitzapen dituzu hasierako urte haietaz? Bueno, hasieran dana da barrie, eta batez be, egia esan niri bardin izango jaten ze instrumentu hartu, baina maitegaz superposik ibilten ginen txikitan, eta pui musikala montaten genduzan, eta, kariño asko hartzen dut zu pertsona bateri, eta gure osuna segidu beragaz. Orduen, esan akordeoia maitene balako asako, baizik eta bera maitene balako, eta dinoko harremanetan segitzen dut beragaz, eta etorten da kontzertuetara, eta berari eskerra, zateotza, eta hau zure errue da. Estres guztia hau zure errue da. Baina gero, eukiko zuen zerbait akordeoiak harrapatu zintuena, ez da? Bai, gero, nera bezarora heltzen zarenean, eta ja, burmuinak beste leku batzutatik sakondu aldauenean, ikusten duzu nola akordeoiak emototu zen aukera pila bat, gainera portatila dela, ez dozu lantzufatu behar, edo zen gauza inzenkela, orduen egia da, horrek irekitzen dutula unibertso bat, igual edade horretan ikusten duzula okarrik folka eta klasikoa, baina gero kontemporaneo ere ikitzen jatzu, antzerkia, improvisazioa, eta hori instrumentu guztiek ez da gertatuten, orduen, horregatik batez be maite dut. Ze esango zenuke akordeoiaren gaur egungo egoerari beuruz begira? Nik esan izun berak, akordeoia jotzen zuela eta orkestan eta bar, nik ere aitortu barizut, ez dizut esan, baina nik ere akordeoia aukeratu nuen bere garaian, lehen instrumentu, gero pianoa. Garai batean nire belaunaldian jende asko geunden akordeoia ikasten genuen, jende dexente zegoen nire eskolan adibidez, gerora gutxitzen joan da, nik ezagutzen dudan musika eskola hortan, eta nik uste dut... volumena galdu egin du hori zalantzari dela. Gaur egun nola ikusten duzuzuk? Orokorrean zaila, nik beti adibidea jartze dut, ondala urte batzuk Gernikan emoten ebasan klaseak, horko konservatorioan, eta ondala igual 15 urte 4 irakasle gozan akordeoikoak lanaldi osoan, eta azken aldian ni egon nintzen egun bat bakarra, orduen. Hori baino izlarik zuzenagorik ez da, orduen galdu dira ikasle pilo bat, batez be trikitizak irabazi oskuterreno guztia, eta egia da, nik trikitiza asko maite dut, eta repertorio asko jotzeo trikitizana, baina egia da trikitiza pizka limitatuagoa dela, eta polite da, baino
akordioak irikitzen dutuz beste bide hainbeste oso bastakit anitzak, trikitizak ez dutzu zanak emoten, eta bueno, irabazi osku, agertzen delako mediotan, asako, leku guztietan merkeagoa dalako hori, hori, guraso bati izaten mogotzazu, 6 urteko bati, ja hasikeran 2.000 euroko instrumento bat erosteko, ez da erraza, ez? Eta, bueno, gero ikasi bardala asko. Igual, hasiera baten ez da hain erreza jotea edo zer lortutea beste instrumentutan bezain beste, orduen, bueno, horrek ere ostrobo bati suposatzen da uste dut. Eta gero, moda galdu jakula edo joan jakula, hola da bizitza ez. Baina alare, bitu, euskal kulturan badeko bere pisua, eta egia da, lehen itxeiten duzula 30 urtetik gorako jendea gazta gehienek akordioek hasi bila urte bat minimo, ez? Eta, bueno, pizkat prestigioa galdu dau. Baina, hor gauz, eta saiatuko gara buelta emoten, edo behintzat ez galtzen, eta ikasleak behintzat ez galtzen, eta plazak ez galtzen, baina ia da, asko galdu dela. Horre, baliteke, akaso garai batean ere gure ez dakit, gaitasunaren gainetik bizi izan ginela, ez? Zegoen joera bat, ni Tolosarra naiz, hemen, akordilari osonak egon dira, ni gogoan dut, ni ume nintzela, egon gintezkela 100 piku ume, adinez berdinetakoak, musika eskola pribatu batean, Isidro Larrañaga musika eskolan ikasten gaur 3 dira. Ja. Ez, baina, akaso orain desoreka hori eta askore, pixkat galdu dugula, ez, exigentziarekiko gaitasun hori, baina esan behar da, zergatik trikitixak irabazi du esparru hori. Nik uste zuk aipatu dituzela esparru batzuk, baina nik badagola beste bat, eta da, kale jiratzukin hasiko gara, eta gero fandangoa joko dituzu. Guztiz. Eta ez zara hasiko, ez dakit, ariketak egiten, eskala gora eta bera, estudioak lantzen, eta hori da, eta bajekin, ez, eta hor ere badagola zerbait. Baina kontran esango nuke, erreferenteak ere akaso orain, baditugula gehiago, ez dakit oso esparru mainstreamian, lehen Maria Zubimendi aipatu du, zuzeu, duela gutxi hemen Maite Ruiz Erentxun izan genuen jotzen, zera, Iban, abizena joan zait. Topeko. Bai, bueno, lasai, Iban gitar jolearekin, hemen izan zen bere proiektu orkesten. Iban Martinekin, zera, datorren astean Asier Kapon burutikeko akordi jolea, gainera irakaslea da, naiz eta gero hori folk, pop rock giroan edo jotzen duen gehiago, beste hainbat girotan ere bai, ja beste belaunaldi batzuk, baina hemen izan da Gorka Hermosa, hemen izan da esango dut, Iñaki Dieguez, baditugula ez, belaunaldi ezberdinetan, Iñaki Dieguez eskoratzen, baditugula hainbat erreferente, eta belaunaldi gazteagokoak ere bai ez, eta akaso horrek ere irekiko duela bide bat, beste modu batera ulertzeko instrumentoa, ez? Ez zain herrikoi, ez zain... Bai, hori, egia da, alde amaterretik galdu dagoela pilo bat, baina alde profesionaletik, gero eta eskuntza, bastakit, beteagoa edo ikasketa plan, bastakit, potoloagoak deko guzala, eta, hobeto prestatuta urteten garala, uste dut. Eta horrek ekarten dau, gero proiektu gehiago urteten dirala, eta, irekiago zauzela, eta herramienta gehiago deko zuzala moldatzeko beste musika mota edo beste lan batzuetara, eta horregatik, gero, akordionista gehiago, profesional gehiago urteten dira, edo bintzat jarraitzen dau merkatuak emoten, ez, profesionalak. Baina amaterraldetik, bai. Eta gero, orokorrean nik uste musikarekiko, edo musika plus bezala, edo eskuntzaren plus bezala, edo jakituria, aberasteko plus bezala hori galdu dala orokorrean gizartean. Bardin da akordeoia, pianoa, violina, edo dana dalako. Orduan, futbola dau, futbola eta inglesa, eta horren aurka bez, ezin dain, ez ebez. Eta, musikak ordu asko eskatzen dauz, eta gaur egun ez dau denborarik. Eta gainera da, hori denbora galtzea gero instrumentoa jotzeko zertako, ez da produzitzen. Orduen, ez da. Esan duzu, ez da, estilo asko, ez, edo askotan jotzeko aukera ematen dula, proiektu ezberdin askotan ere aritzekoa. Segurazki, garaziren kontaktua pasako izuet eta akustikorako edo, igual zeu zer ere egin dezakezu, badakizu, Maria Zubimendirekin bere garaian idaztekotan, Mariarekin harreman izan dut, eta hainbat proiektutan kointzitu dugu ikusentzunezkotik, eta bera jotzen da. Proiektu hau, gure elkarrez eta akustikotara ekartzeko modukoa da. Eta daukatora apuntatuta zerrendan, eta idatzi behar diot, idatzi behar dizuet, baina ez ditugu inoiz bi akordioeki hemen batera. Begira, ze politia. Hori akustikotik gehiago jongo da, ordu ni arte eszenikoetako proiektuetan gehiago sartuko naiz, bai? Hemen izan genuen Maite Aizpuru
hilabete edo, justo adar bakarra estreinatzeko inguru hortan edo. Bai, kontaiguzu pixka bat, nola lan egiten duzun proiektu hauetan adibidez? Kontaiguzu zer den adar bakarra, gogora dezaten gure entzulek, eta nola izan den zure lana proiektu hontan? Vale, bueno, adar bakarra suertatu zen, sari baten bidetik, nik maite ezagutzen eban, baina oso gitzi, igual etorri zen platea ikustera, tripaken emanaldi hori, eta, hitz batzuk zergatu gendu zen, eta jazta, baina gero ditu estan batean, sari bat urten zala, eta guztienako asko zelan joten neban, eta zagizer, eta ia bio batera proiektu bat sortu algendun. Idatzi gendun, gelitu ginean, superinteresgarria, bastante frikada, eta irabazi gendun. Ez gendun espero, orduen hortik hasi ginen lanean, eta sortu gendun antzes lan hau, dela, musika, antzerki, performance, ez dakit, gauza oso friki bat. Eta zelan iten dugun lan, batez ere maitek botaten dauzalako 10.000 ideia maira, eta hau konkretuki unikornioen ingurua, baina unikornioaren alderdi edo esan nahi guztietatik pasatzen garala, eta dana pizkate tindatuta euskal kulturaren bitartez, ez? Zein da euskal kulturako unikornioa, edo zer da unikornio euskal kulturan, euskal mitologian badagoala unikornio bat hor ostonduta, eta ez genekiala asistitzen zanik beteluko inguru horretatik, eta, gero kritika asko iten dutzago garregungo izarteari, kapitalismoari, eta ia esan, kristonako abaniko irekia da hor barruen. Eta zukor nola sortzen duzu musika? Kasu honetan konkretuki, prozesua superirekia izan zen, kosteiakun asko, zehaztea gauzek, eta, ez dakit, dauz zati batzu, pizkat koreografikoa diranak, berak, txestu iten dagoena, baina gorputzaren bitartez, ez da dantza, performanza esanako geunke, gero momentu batzutan, berak proposatzen dauz paisaia edo ideia konkretu batzuk, eta nik soinu espazioaren aldetik, itzultzen dudaz, esango geunke, kantak ere badauz, kantatzen dugu, eta, jotzen dugu, eta kantatzen dugu. Eta gero baita ere, musikak badauka parte hartzen dago elkarrizketan. Berak esaten dauz eta nik erantzute dutzat, batzutan berba, eta batzutan akordioarekin, edo hautsarekin, edo dana dalako. Orduen, bastante multiusos. Bastante. Eta oso saia nietzako, ia esan, proiektu hau ez dut jotzen bakarrik. Antzesten dut, eta hori oso txarra galdetu behar nizun. Zer moduz antzesten ere hitzekin, eta kantuan, esan dugu ez, kantua beti izan duzula ere aldamenean, baina ezakit antzerki eutxortan edo testuan nola sentitzen zara? Sentitzen ez dakitalea zebez, eta pixkat, igerre egiten, tsunami baten erdian, baina, berak, ia esan, berak behitzen dozta olako lagun begirada bategaz, eta horrek lasaitu egiten nau, baina ia esan, niri asko guztia eta begiratzea aurpegira, eta, bajoterakoan askotan behiak izten dut edo lurrera behitzen dut, eta holan ez dut deskontzentraziorik hortik ez, baina berbaitea jende bateri aurrez aurre eta zozer esan, eta gainera aurpegi bat jarri badozu, porque zozer adirazi behar dozu, ez da egunean entorten jatzuna. Orduan oso zaila da. Aktoreak asko ministen dutez, zeni oso txarran saiatzen az, baina horretan gabiz ikasten. Era ze moduz joan dira lehen emanaldiak? Oso ondo. Jo dugu oso leku ezbardinetan, egin gendun estrenaldia Dinamon Azpeitian, eta gero egin gendun Getxoko musike barri antzokian dala, kristonako antzoki potolo raro bat esan edot, pizkat arrotza egiten dalako, handia dalako, eta oso ondo joan zan, eta gero azken aldien indogu askoitin matada izen, hor super ondo, gure lagun friki guztiak urbildu zidan ara, eta orduan ikin duguz beste leku batzutan, baina leku bakotxa ezberdina da, eta ia da, obra honek, ez dakit, baskatzen dagoela publikoaren aldetik implikazioa, eta depende segundan, zer dudan, ze jende dan, erantzuna ezberdina dela, eta zuk entzuten dozu jendea nola dagoen. Orduen, obra aldatuten da. Ze politia beti esaten da hemen, ez, bizirik dagoela, eta horrez asko nabaritzen da hori. Guztiz. Eta joan den astean ere, estreinaldi bat izan zenuten, ez da, Oinkari eta Ikarekin batera Makilotxak. Hori da. Ez dakit hor prozesua, sorkuntza prozesua guztiz bestelakoa izan den, edo nola izan da kasu honetan? Proiektu bakotxa bastante ezberdina da, ez dakit momentuz ez dut errepikatu gauza bat esatozula, hau honen antzeko da, ez diatak hau, ez dakit zoritzarrez edo zorionez, baina, prozesu bakotxa bada borroka bat, baina borroka bat zentzu honean, ez? Oinkariko proiektu honetan gauz jende asko, dauz 8 dantzari gazte, gero Eneko Gilta Maialen Marizkurrena dantzari profesional moduen, 10, gero agurtzan ere bada, 11 aktore bezala eta zuzendari bezala, eta ni 12, eta bi teknikari 14. Orduan, 14 pertsonan artean proiektu bat sortzea oso zaila da, zei buru asko dauz hor, eta jende bakotxa deko bere iritzi eta bere proposamena. Kosteiaku, eltzea, baino indogu, eta
hasieran deitu ostienan, pentsen eman, bueno, igual, zauztan, izan bada, 50 minutuko emanaldi bat, ez dakiz zer, musika guztia sortu beharko duzu, edo sortzeko aukera mote dutzugu, eta pentsen eman, bueno, igual sortu bat etxean dana, eta gero joan, eta keba, zinean ensaietan, abenduan edo, eta joan gara danon artean ensaiotan sortzen, gero etxean lantzen, baino ensaiotan sortzen. Osa, sortu dugu ensaiotan, igual etxetik eraten zenduzen ideia batzuk, baina piezak ensaiotan urten dira. Orduen, horrek niri posten hau asko, dantzarako musika sortzea ezin duzu egin etxean. Ez dakizu saltoak non datosan, mugimenduak zelan datosan, abiadurak, ze adierazi nahi da ben, eta oso organikoa izen da. Eta pixkatzen mugimendua eta gero zu txertatzen jutea, edo pixkat elkarrekin, edo kasu batzutan modu batera eta beste batzutan beste batera. Bai, momentu bakotxean gauza ezberdinek, igual batzutan eure gure bien, ez dakit, agurtzanek oso klaro eukan gaia, ez? Makillaren erabilera ezberdinak, bai, gerran erabiltzen dela, edo erabiltzen zala makilla, dantzan, festan lanean, hortuan. Bai. Eta, horretatik guztietatik pasen nahi eban, eta gero baita, nola gaur egungo egoera baltzoneri kolektiboki erantzun, baikor edo, olako soser horregaz bukatu nahi eban. Orduan, aria pizkat argi eukan, orduan musikalki ere, musikaren izaera edo bastante argi egoan. Baina gero, klaro, erritmo ezberdina suertatzen dira, edo, gure eguin espateantzat, bat, erritmo badeko espateantza batek, baina gero, hilneik esan marmila gauza horren ganean, egia da hor pizkat negoziazioa gondala, zenik beti botatzen dut eremu raro, musika raro, atonalismo eta horretatik, baina agurtzanek esagostan, kaleko emanaldia da, kontuz, pizka baina, kalea oso zaila da. Ze, distrazio asko dauz, eta soinua ez da munduko honena, naiz eta amplifikatuta joan, zaila da kalean jotea, eta iasan nietzako da zailena beti. Eta kontzentratzeko ere guretzako zaila da. Orduan, hori bili gara, utzi doztiez eremu batzuk, hemen akorde horrek, bale, baina hemen ez. Hemen fandangoan gora, pizka tradizionalagoa, eta hori bili gara, burruka positibo eta elkartruke batean, eta oso ondo. Gasteizen izan zen utuen, ez da? Kalde arte jaialdiaren baitan izan zen igandian, eta ze moduz esan duzu kalearen sentsazio hori, ze muzkoa izan zen, emanaldia edo sentsazioa? Oso ondo, ze ingen duen Lizartan aurrezten aldia aurreko astean, eta hor super ondo, Lizartako plaza ederra da, eta jende pila bat etorri izan, eta oso bildua da, baina Gasteiz asko zandia guazan, grada moduko batzuk egozan, eta bastante ondo, bero handia ineban, eta 15 gradu, batzuk oso ondo ez gendun pasau alde horretatik, baina oso ondo urten zen, eta jende pila bat urbildu zen, txalo asko jaso genduzan, ez gendula espero, emanaldian zehar, igual lautan edo erdian txalotu ebiela, eta hori, gu gelditu ginen, segitzen dugu, ez dugu segitzen dugu. Eta oso ondo, jenderi asko gustatzen jako, eta ume asko egon ziren, eta horrek ere niri posten nau, ze emanaldia, hasieran ez da oso pizkatiluna da, ze gaiak ez dira, gerra ez da argitzu bat, ez? Orduen, baita ebe ezin da zuritu gai hori, eta holanda, eta punto. Eta ume asko egon ziren, horre zure eta lur begiak irekita, eta horrek ere nire harritu ninduan, así que oso ondo. Kaleak ere badu horretatik, ez? Magia adin guztietakoa ez, momentu baten pasa daiteke ume bat, gero beste helduagoak ere egoten dira, ez nasketa hori behintzat baimentzen du kaleak igual gehiago. Eta ia da gero jolasten dugula asko espaziogaz, eta espazioko gainazalen soinuagaz, ez dutzuet spoiler asko egin nahi, baina hori entzuki baten ezin duzuin. Saiatuko gara, hau dantzean badituzu emanaldia, zegu agenda gutxi egingo dugu hemendik aurrera, baina nunbait jarraitu barko dugu. Eta Tolosan egongo gare abenduan, uste dut, antzokian. Horre esan behar nuen, abendua garai hori kalerako zailago, ez? Baina Bilabonan ingo dugu, eta ikusten interneten sartzen basari, igual ama, boste da, pila badeko guzpia, Eta nola egiten ari zara guztia uztartzeko, azken aldian proiektu mordo batean zabiltza, ez? Emoten dago askotan abiela, ia da, maiatzatakainan asko pilatu dela, baina, gero ez da inbesterako, emoten dago, baina pizkat estresatuta, logitxin da, baina oso posik, eta ia da, klaseak ere emoten dutezala, eta kurtso amaiera bastante zaila dela, baina ondo, ikasle oso majoa dekotez, así que oso ondo. Eta nik esan du lehene, Bartzelonako erakusketa baterako ere musika edo sortzen ari zarela. Nire irutzen zait oso lan ezberdinak direla, ez? Aipatu dugu antzerkian, beste hau dantzan, orain erakusketa bat, ez dakit nola egin daiteken hori? Hain ezberdin edo musika, kasu bakoitzerako, pentsatzen dut sorkuntza prozesuak aro ezberdina dela ere, bai? Asko aldatzen da, bebai nogaz iten dozun lan. Ze azkenean, saniez eta guztetan asko bakarri lan egitea, ze ni bakiaz nire mierdak, nire arazoak eta nire errepikapenak, azkenean jauzen zara guztietan bardinan, eta errepikatzen zara asako, baina gero, adibidez, kasu honetan oinkari edo Maialen Eneko eta Gurtzanegaz, pertsona edo ibilbide mota konkretu badekie, ideia edo gusto konkretu batzuk, eta gero dantza da, ez? Dantzan gauza asko dauz, gero bantzerkian ez diranak emoten, erritmoa oso importantea da,
ezin dozu asko aldatu adibidez Maiterekin adar bakarrean, batzutan, nire momentutan bastante aldatzen dodaz nire piezak, ez? Osea, hor irekiera dekot eta improvisazioan hor aukera dekot improvisatzeko, baina dantzan ezin da hori, aldozuin egin txiki baten, baina ezin dozu aldatu abiadura, ez ritmoa, ez ordena, ez luzeera, ze koreografia iritsita da, eta egia da, bai, adibidez oinkarin euskal dantzoko paso asko erabiltzen direzala, eta horrek ere gehiago izten dau. Orduen, ostras, hor badeko zuzera batzuk, ez? Irizpide batzuk. Baina adibidez oierregaz, esposizioan, gainera oier da oso pertsona, filosofia eta artearen kritikaren aldetik pila badaki, arte kontemporaneoa dugu garaikidea esaten jakona, ez? Eta hori niretzako da kanpo abierto, eta bota, eta egia da, kasu honetan mundu matematikoaren aldetik ideia asko sortatu direla, eta asko ikasi dutela zentzu horretan, proportzioak, nola eraiki zenbaki piramide bat errepikapenekaz, iraupenekaz, eta asko ikasi dut alde horretatik, eta gero ia da gero kontzertuak iterakoan edo esposiziorako pieza prestatzerakoan edo partitura prestatzerakoan oierrek asko daki nola aurkeztu gauza bat visualki edo performantza zer dan edo ze hartu kontuan, nola aritu kontzertue, beste movida bada. Osa, ez da musikari artista da, visuala edo performatiboa, orduen, edo kritikoa, arte kritikoa. Orduen beste gauze bada. Ze politia, eta ze gaitasun, ez? Hain gauza ezberdinak egiteko. Bueno, gaitasun ez dakit, etorten dira eta egiten dozuzta. Bueno, ez, gaitasuna. Eta aipatu dugu hemen ere Manu Gaine asko ezagutzen dugula, eta duela gutxi ere izan genuen, batez ere Aatiken azken ioi lanari buruz aritu ginen, baina zu ere tartean aipatu zintuen, eta sonografia irudipenak proiektua egiten ari zarete edo ja beti da hor hori, sorkuntza hortan. Konta ezakezu zeo zer proiektu honi buruz? Bai, ondala, uste dut ondala 3 urte hasi ginela lanean. Bueno, Manu ezagutzen eban, elkarrekin ikasi gendun musikenean, ze urte bardinekoa gara, 95ekoak, eta konsitu dugu Euskadiko ikasleen orkestatik, eiotik, igual 17 urte egunkasala, hortik aurrera konsitu dugu danean. Eta, beti elkarregaz, eta pasiotatik, eta ez dakizer, baina momentu baten deitu estan berak, nola aspaldien eban Sigma kuartetekin, Josetzu Silgero eta hauekin, Saxo kuartetoarekin proiektu bat, hirietako soinuak erabilita eta grabatua, eta guzteiako lasko, eta gure belanigaz hortik segitu. Eta, ni holan zailai grabaketetan eta ez nengoan ibilita, eta, ziginan egiten, eta pentsa gendu, dekogu hemen ere ezbil artxiboa, dekogu filmategia, eta dekogu bilabonan zenpelar bertsolaritzan dokumentazio zentroa, ez? Guazen ikustera zer dauen hor, bastakit, kaleko edo Euskal Herriko toki ezberdinetako zarata soinuen atletik, eta hortik hasita berze topetan dugun, ez? Eta joan ginen espazio horietara, esan ez gure gendula islatu gure soinu espazioaren evoluzioa, baina ez musikarena. Baizik eta kaleko soinua, mendiko soinua, plazetako soinua, eleizak, ez dakiz ez ikastolak edo topetan genduna. Eta hori da oso erreza, ze normalan artxibatzen dana, da artelana, edo kanta edo bertsoa, eta joan ginen zenpelarrea eta esan geuntzien, gure dugu bertsoan arteko barreak. Edo bertson arteko txaloak, edo komentarioak, edo gaiak esaten da bezanean, ez? Eta ez hau zikin, baina zuek zein nahi duzu, Eta holan hasi ginen, eta tope gendu zen gauza pilo bat izan zen, bastakit zen bat ordu entzun dugu zen, baina hartzeren txoriak, bastakit, 300 ordu, bastakit. Tope gendun eresbilen hartzeren funtsa, Josan hartzeren funtsa, eta hartzek grabatan ebasan, urbiako zelaiko txoriak, ardiak, eta saldiak, eta horri igual dauz, 200 ordu, eta apunteak hartzen. Txori hau pizka brillantea da, ez dakiz, eta holan, soratute guztiz. Eta gero kasetari askoren ere grabaketa dekoguz, jaietakoak, eta, holan hasi ginen, eta filmategian tope genduzan arribitzi batzuk, inkreibleak, ezakit, 1920ko sardinera bat, ondarrun, gainera audioakin, dala super zaila, pelikula sarretan normalan ez dago audiorik. Eta toperan sardina fresku esaten irudiagaz bat, olako gauzek oso politak. Eta, bazkenean sentatu ginen 4 lekutan, Azteko, Usurbileko herrian, Urepeleko herrian, Usurbil Urepele, gero Urteagako Kobasuloa dala Itziar inguruko leku bat, non hartzekin eban pieza bat ez dagoana publikauta, eta gero baita Bermeotik hasita Donibane Loitzunen artinoko arrantzaren soinuak, edo arrantzaren munduagaz erraznotako soinuak. Eta holan sortu genduzan 4 pieza, luzeak, bakotxa 20 minutukoa,
dala pizkat soinuzko pelikula baten moduen. Eta hor tartekatzen duguz, grabazio sarrak audiokoak, gero gu joan ginen leku barnietara grabeten grabadora batekin ze soinu dausen gaur egun, eta adibidez urtegakoko basuloan hartzeren garaian entzuten zanko basuloko ura sartu alzina barrura ontsa itzite dau, eta entzuten da makarra da autopista, ze pasetan jako gainetik. Orduan, hor adibidez, evoluzioa izan da radikala. Eta horri tartekatzen dugu, eta gero gure instrumentuek. Eta pieza bakoitzak deko bere unibertsoa, adibidez usurbil oso minimalista da, bastakit ezagutzen duzuen Michael Nyman, Philip Glass, talako musikea, pizkate egiteko modu hori. Ure peleren kasuan, pizkat friaz musika tradizionalare sartu dugu, baina modu librean. Eta gero, azken aldian maiatzen sortu gendun horereta pieza. Musikazten jo gendun, eta ere bilek enkarge dozkun, pieza bat sortzea renteria horeretaren inguruan, ez? Eta hor urten jaku pieza bat bastante disonanteagoa, industriarekin eta protestarekin, eta lan borrokarekin, ez lan borroka feminista, gauza pilo bat ez jaku zanak urten beste herrietan, orduen, holako prozesu interesgarri eta polit bat. Interesgarri eta polita prozesua, eta interesgarri eta polita entrevista hau, baina guartiko 12 gainean ditugu, eta garazina basagurtu egin behar dugu. Bigarren kafe baterako promesa tarteko. Bueno, hori izan duzu, bai. Bai, horrentxe konturatu naiz, Maria Zubimendiri zergatik genion idatzi. Bueno, Ze bere telefonoa galdu dut. Beitu, ontsa mangotzut. Bai. Eta hitz egingo dugu, eta hemen inkordonista akelarrea egingo dugu etorkizunean entzuleok, baina esandakoa, agurtu bartzaituztegu, garazina bas mila esker. Bueno, eskerrik asko zuei txapa aguantatzea. Zoragarri egon da benetan. Oian Amaritoren, datorren ostiralera arte, goiuri zeiza astelenera arte, entzuleo gubagoaz informazioaren txando orain naiz irratian, baina, hoxe, asteburona pasat, astelenean goizeko 10:05 zindagizuegu hemen txegongo garela fin, eta asteburuko ajea kontatzeko presta. Aio! Keep calm and bigarren kafea.